Ongi etorri Sasiordekako laugarren atalera eta laugarren atal honetan, horiz margotu dugu gure podcast gela, izan ere tour bete-betean gaude eta tour bete-betean izanik, goi mailako txirrindulari izandako bat ekarri dugu gurera, ez da Iker? Bai, plazer hutsa izan da. Gainera jakin dugu aurrez gure zalea edo ikusi izen dituela gure bideoak behintzat, eta horregatik poza ere bikoitza da. Beraz, ongi etorri Haimar Zubeldia. Eskerrik asko, gustura etorri naiz, ez? Aipatu dugun bezala lehenago ere, eskertzen da, ez? Euskeraz ere holako kontenidoa eta sortzea, eta gustuz egoten naiz zuei entzuten. Bueno, Haimar, badakigu, turraren hasiera, turra hau grabatzen ari ganean turra ja hasi da, eta turraren hasiera, Bartzelonatik bizitzetik zatoz, ez? Nola joan da ez asteburua Bartzelona aldean? Bai, egia esan han pasatu dugu, ez, aste bukera. Nahiko zoramena izan da, Bartzelona bezalako hiri batean, turra bezalako lasterketa bat sartzea, ez da, lan erreza. Baina, lan egin ahal izan dugu ere bai, gaur egun, gainera, erropa munduan nabil, txirrindulariak, janzten ditugun enpresa batean egiten du lan, eta turrean bagenukan ere talde horietako bat, eta beraiei bisita egin, azken orduko badakizue aste bete lehenago ere nazioetako, txapelketak izan direla, eta azken orduko txapeldunak izaten dira, eta hor aste bete izaten dugu bakarrik lan egiteko, maillot horiek sortzeko, eta bero-bero ematen ditugu, ez, normalean turren hasierara. Txirrindularitza, ez, utzi duzu, profesionala ja ez zara, baina txirrindularitza moduan, bete-betean, ez, hortxe gustatzen zaizun gauza bada, eta modu batera edo bestera hor zabiltza. Ezta? Bai, dudarik gabe, ez. Txirrindularitza utzi nuenetikan, 2017an, abuztuan izan zen lehen azken lasterketa, Donostiako klasikoan, eta irailean dagoeneko, hor nengoen, ez? Etxeondo enpresan lanean, gauza asko egiten ditut, ez? Sortzen ditugun produktu berriak testeatu, bertan, diseinuan ere, eta, oihalak aukeratzeko orduan ere, nere esperientzia ero bertan jartzen dut. Eta, gero, eduki dezakegun taldeekin bilerak egin, eta, mila gauza, ez? Eta, batez ere txirrindulari moduan ere, kontuan hartzen dituen gauza batzuk ziran, ez? Batez ere, gustatzen zitzaidan, azken, orduko, gauzak eta gauza horiek ondo zaintzea, eta, gero nola diren gauzak, bertan nabil, mundu horretan nabil lanean, ez? Gainera nere asmoa ere hori zen, ez? Txirrindularitza inguruan, jarraitzea, agian, etxean ordu egun gehiago pasatzen, txirrindulari bezala asko kanpoan pasatzen genituelako, eta mundu horretan jarraitu, ez, eta, hor nabil gustora. Eta zer nahiago, ez? Hori galdera nik uste egin beharrekoa da. Izan ere, txirrindulariek izaten duzu, ez, nolabait bi ogibide, hasieran txirrindulariak zarete, eta gero, beste nonbaitetik jotzen duzue, txirrindulari batzuk, txirrindularitza munduan jarraitzen duzue, beste batzuk beste ogibide batera jotzen dute. Zeure kasuan, biak probatuta, zer nahiago duzu, erretiroaren osteko bizitza edo lehengoa? Argi dagoena orain lasaiago bizi naiz. Txirrindularitzaz eta, ertera batez askoz gehiago disfrutatzen dut, ez. Baina, txirrindulari bezala izan ditudan bizipenak eta esperientzia hori nik uste dut, privilegiatu batzuk ere bagela, ez? Momentu txarrak argi dago egoten dira, baina oro har hartuta txirrindulari profesionala izatea, esperientzia oso oso polita da. Eta turra, lasterketa berezia, oraintxe tur bete-betean gaude, ez dakit zuretzat bereziena den edo. Bai, dudarik gabe, ez? Nik, bi mila eta, 2000 urte inguruan ezagutu nuen lehenengo aldiz, Euskaltelekin, hain zuzen ere Euskaltelentzako ere berria zen, eta lasterketa ezagutu nuenean argi eta garbi ikusi nuen, ez? Nere ezaugarriak ikusita eta, hori zela niretzako lasterketa, ez? Pentsatu nuen ere, zaila izango zela zerbait lortzea, zergatik, lehenengo urtean, alde guztietatik eman zizkigun zaplastekoak, gogoan dut lehenengo astean egun batean abanikoak egon zirela, eta ia talde Iñigo Txaurra ezik, taldekide guztiak azkeneko, bagoian iritsi ginen. Baina, urte hartan bertan ere Roberto Laisekak Luzardienen azken astean, azken egunetan garaipena lortu zuen, ez? Eta handik 3 urtera ere, bai, Iban Mayo eta biok, han aurrean izan ginen, bosgarren eta seigarren eginez, eta gainera Iban Mayok etapa garaipena lortuz, ez. Baina, bueno, hori da eboluzioa, ez, horregatik, ez, gaur egun ere esaten ba, txirrindulu, tourra, ezagutu beharreko lasterketa bat dela, eta horregatik esaten da, ez. Azkenean pedala eragitea da, urte guztian zehar bezala, baina, bueno, lasterketa berezia da. Eta Aimar, nola ikusten duzu aurtengoa? Pogačar, Binego, Evenepoel, Seixas orain atera da, 19 urte gazteak guztiak, denak egurrian bigarren egunetik, ikusi da hori, Bartzelonako, ba hori, etapetan, bigarren eta hirugarren etapak, atzo eta herenegunekoak ja izan ziren, favoritoen lehia izan zen, eta hori lehen ez zen ohikoa. Ez dakit nola ikusten duzun aurtengoa. Bai, hori azkenean zerikusi asko dauka, ez? Tourrak nola diseinatzen dituen etapak, ez? Eta bai ikusten dela azken urteetan, ba, agian lehenengo asteko estres hori ekiditearren edo, ba, jartzen dituztela halako etapa gogor batzuk, hasieran, ba, bai, sailkapen nagusian, ba, alde batzuk egoteko, eta bueno, pixka tentsio hori jaisteko, ez? Baina, bueno, etorriko dira esprinterako egunak ere, ez? Baina bai, egia esan, aurtengo tour hau, ba, oso gogor hasi dela, taldekoko, erlojupeko horrekin, gero Bartzelonan, ikusi genuen bukaerarekin, eta, bueno, eta ze esanik ez atzokoa, ez? Baina, bueno, agian, bukaera esplosiboak dira, ez? Tarteak, bueno, nagusian ibiliko diren, horien tartean, ba, segunduak izan dira, ez? Nik uste dut ostegunetik aurrera ja beste lasterketa bat ikusiko dugula, ez? Batez ere, ba, menditzar horiek, igotzen hasten direnean esfortzuak luzeagoak dira, eta baina, bueno, badirudi, ba, bueno, lidero nagusi Pogačar eta bere taldea izango dila, eta, bueno, besteek, ba, zerbait ezberdin egin beharko dute, ez? Ba, bueno, min egin nahi badiote. Tourmaleten uste duzu hasiko dela, ez? Erabakiko dela lehenengoko favoritoen artetik zeintzu dauden indartsuago behintzat, etapa hori, ez? Bai, dudarik gabe, gainera esfortzuak ezberdinak dira, ez? Esan dizudana azkenean, ba, atzo bezalako, bukaera horietan, ba, minutu bat, bi, hiru minutuko esfortzuak dira, eta bueno, badakigu eta deiek, horietan oso ondo moldatzen dela, luzetan ere bai, baina, bueno, hor gauzak aldatzen dira, ez? Eta, bueno, nik uste dut beraiek ere, ba, hasiera hasieratik markatu nahiko dutela, ba, bueno, beraien, ba, golpe hori, ez? Normalean ematen den golpe hori, baina polita egongo da, ez? Ikusten da Vingegaardek ere ondo prestatu duela, Evenepoel ere oso fin ikusi nuen Bartzelonan, ba, bueno, agian, ba, aurreko urteetan ikusi duenean zertan, fallatu duen, ba, bueno, hori egitearren edo, eta, bueno, gero denan ahotan dabilen Seixak ere, bueno, ikusi behar dugu noraino iristen den, ez? Hasiera honetan behintzat ikusi da, hor dagoela, ez? Izan ditu urduritasun momentuak, zulatuekin eta bar, baina guzti horiek oso ondo, salbatu ditu eta hor daude, ez? Eta, bueno, nik uste dut tour polit bat ikusiko dugula. Gainera, gaur egun ikusten ari garen txirrindularitza honekin inork ez du ezer, ezkutatzen, hasiera hasieratik dena mahai gainean jartzen du eta bueno, sofatik edo etxetik ikusten dugunentzako oso polita dira, ikusten ari garen lasterketak. Bai, alde horretatik esanik ez, gu zaletu ginela Froome eta Skyen trenarekin, eta gaur egungo txirrindularitza azkenean dela. Eta zu tren hori jarraitzen saiatzen, ez? Bai, hori da, asko aldatu da, ez? Bai. Nere garaian, adibidez, ba, horrela joaten ziren etapak, ez? Bueno, bazirudien dena oso neurtuta zegoela, ez? Eta urte batzuk pasa dira, eta bazirudien, ba, bueno, txirrindularitzak hola evoluzionatuko zuela bide horretatik, baina, bueno, gaur egun ikusten ari garen, gazte hauekin erabat aldatu da, ez? Lehenokora bueltatu gara, ez? Eta, gaur egun ere, ba, datu eta, zer, asko dauzkate, ez? Gehiago dakite, txirrindulariek, baino lasterketak, jokatzeko moduak asko aldatu dira. Ausardia da, beraz, aldatu dena, edo? Bai, eta agian, ba, bueno, talde dominanteak ere, bueno, horrela jokatu nahi dute, ez? Eta nik uste dut txirrindulariek ere zer esan handia daukate. Beraiek, txirrindularitza ulertzeko era hau da, gaur egun bizi duguna, eta bueno, zorionekoa gu, ez? Etxetik begira gaudena. Hori. Ez dakit, animatzen zaren nola porra txiki bat, 1, 2, 3, esaten, podiuma nola amaituko den edo, badituzu zure pronostikoak? Bai, nik esango nuke dudarik gabe lehenengo postuan Tadei jarriko nuke, Pogačar jarriko nuke. Eta agian, bueno, pixkat zerbait ezberdina esatearren ere bigarren jarriko nuke agian da Isaac del Toro, oso ondo Bai, ikusi eh? dudalako. Bai, bai, bat bikoa. Nik uste dut, izan leikeela, ba, bueno, ba, bai lan egin beharko du, baino, bueno, lasterketa ja puskatzen denean, bukaera horretan nik uste dut berak, bueno, hor egoteko, balioa baduela, baina agian gurpilen jun besterik ez dauka, ez? Eta ikusiko dugu, ba, bueno, momentuz hor dago, ikusiko dugu zenbaiteraino de bai behar duten bea taldean, eta hirugarren Vingegaard jarriko nuke. Ez ondo, ondo. Bai, bai. Nik del Tororengat badut esperantza, baina egia da Milan San Remon egon ginenean ikustea nola lantza zuen, Pogačar eta gero joan zen 20 kilometrora atzean mantxo, hor pixka zalantzak, baina egia da, Beste lasterketa bat da, Bai. turra, eta turrean beti, liderra daukazunean, taldekide bat beti geratu izeten da lehen hamarretan, orain dela 2 urte edo gogoratzen dut Adam Yates ere podiumera igo zela, Vingegaard irabazi zuen urtean. Hori da. Eta nik zuk esandako partekatzen dute zentzu horretan, Bai. Nik uste dute del Toro Eta batez ere, ba, bueno, azken lasterketan batez ere, bueno, Dauphine edo orain izen berria dauka, baina hor ikusi genuen bezala nola ibili zen, ez? Ikusi dugu mendate handietan ere ondo moldatzen dela, eta bueno, taldeak ere eduki nahiko du, ez? Azkenean, taldekide bat hor atzean edukitzea, nolabaiteko, ziurtasuna ere ematen dio taldeari, berak ere bere dudak izango dituela, dudarik gabe. Eta bueno, hori da nere pronostikoa. Ere ondo ikusten dela, eta Adam Yates berak egiten badu bere lasterketa, ba, zuk esandakoa. Hori. Zentzu horretan, galdera Seixas, bost lehenengoetan bai, egongo da lertzeko aukerarik. Ikusi behar da, ez? Egia esan, denon, bueno, aurretikan asko, hitz egin da honetaz, ez? Lehenengo turra, egokia den berarentzako, 19 urte izan da, turrera jotea lehenengo aldiz, agian hobe izango zela, ba, bueno, Espainiako itzulian edo Giro batean probatzea. Bere taldeak bera, frantziarra izan da, bueno, bere taldeak hola erabaki du, berak ere nik uste dut zer esan handia izango zuela. Norbaitek ondo egitekotan bera izan leike, ez? Erakutsi du urte guztian zehar, zelako maila daukan. Nik uste dut, ba, momentu txarrak ere etorriko zaizkiola, baina, bueno, lehenengo egun hauetan, ikusi dut oso lasai dabilela, izan dituelako, ba, Bartzelonako etapan, momentu txarrean, izan zuen zulatua eta nola kudeatu zuen, urduritasun, momentu txarra zen oso, eta gainera lehenengo igoeratik oso gertu, eta, sartu zenean igoerara orduntxe hasi ziren, eta gero aurrean agertu zen, ez? Eta nik uste dut horrek asko esan nahi duela. Bueno, zu beste txirrindularitza mota batetik zatoz. Zu jaio zinen 1977ko apirilaren 1ean, oker ez banago, hala da? Hala da. Ba, egun hortan bukatu zen urte hartako Euskal Herriko itzulia. Eta irabazlea izan zen Jose Antonio González Linares Kantabriarra. Horrek, ba, ez da ezaguna, baina, errekorra du itzulian, Contadorrekin batera, ba, itzuli gehien irabazi dituen, pertsona da. Zuk segurazki ez zenuen bera bizikleta gainean ezagutuko, Baina gero pertsonalki uste dut ezagutu nuela, bai, bai, esango nuke, bai. Eta nire galdera da, zein zan, ez, zure gaztetako, idolo hori edo jarraitzen zenuen txirrindulari hori? Dudarik gabe, Miguel Indurain, no? Bai, eh? Nik txirrindularitzarako kontzientzia, daukanetik, ba, bueno, bai, gogoratzen naiz, herriko jaietan eta, lasterketan ateratzen ginela, baina gero xehoago Miguel Indurainek irabazi zituen, 5 turra jarraian, ez? Bai. Eta bere ikusten genuen idolo moduan. Marino zalea ere banitzen, nik uste dut Euskal Herri osoa garela Bai. Marinoen zalea, ez? Nola lortzen zituen garaipenak eta bueno, Marino zalea ere bai, baina batez ere Indurain. Indurain. Eta etxean, ez dakit, norbaituk izan zenuen bultzatzaile, ez? Txirrindularitzaren aukera... Bai, txirrindularitza aukeratzeko kirol bezala nik uste dut, gazteek norbait eduki dutela, beti inguruan, ez? Edo osabaren bat, anaiarreben bat, aita, ama, baten bat, ez? Nere kasuan nere aita, zikloturista zen, igandetan, ateratzen zen, bere lagunekin, eta nik uste dut horregatik. Gero hepatiti batek izan zuen errua nik lehenengo bizikleta, lasterketako bizikleta edukitzeko. Oain egon nintzen, ba, denbora luzez eta, bueno, konbentzitzeko geldik egoteko, ba, bizikleta baten arrazoia izan zen, ez? Eta hura oparitu zidaten eta Usurbilgo txirrindularitza eskolan hasi nintzen. Zu hasiera hasieratik aldapa gora ikusten zenuen zure burua egokien? Edo Ez. gaztetan bazenuen igual profesionaletan ez zenuen puntxo hori. Ez, eta ez dut behin izan, nik uste dut hori jaiotzez dela, ez? Hori fibra azkarrak dituzu edo ez dituzu, ez? Eta nere kasuan urte asko eta kategoria asko pasa ziren lehenengo lasterketa irabazi nuen arte, ez? Batez ere, bai industrialdetan eta gaztetxoak hor dabiltzanean, hor azkarra denak irabazten du, ez? Bai. Normalean, diferentziak ez direlako markatzen, ez? Eta urte asko pasa ziren, niri behintzat luze izan zen lehenengo garaipena lortu arte. Izango nuke, kadetetan izan zela lehenengo aldia, eta seguraski ziklokrosean gainera. Begira, eta ziklokrosean gaztetan ibilitxako orduan. Bai, gure txirrindularitza eskolan Usurbilgoan, ohitura zegoen, ez? Denboraldia, hala egiten zan, eta gainera bagenituen bizikletak, lehenengo hasteko, berria erosi aurretik, eta gainera neguan, horrela prestatzen genuen. Nik uste dut gainera egokia. Gero urte batzuk etorri ziren agian, bai, kategoria handiagoetan ero gorago kategorietan uste ez zigutena egiten, baina nik uste dut gaur egun ere bueltatu dela. Batez ere, txirrindulari, Mathieu van der Poel, Van Aert, eta hauek, hor dabiltzalako eta ikusten delako egokia dela, ez? Izan konpatibleak direla behintzat, ez? Bi disiplina diferente horiek. Eta, debuta, Euskaltel Euskadiren eskutik nola ez, azkenean zure garaian be eskertuko zen halako talde bat izatea, profesionaletako katapulta bezala, balio izan zuenak. Ez dakit zuretzat zer zen, ez? Euskaltel Euskadirekin, maillot naranja hori janztea. Ni pasa nintzenean oraindik ez zen naranja, ez dakit zuek ezagutu zenuten. Bi urte izan ziren, Vale. Euskadi bakarrik zela. Ez, Euskaltel Euskadi zen, baina hemen 0,50 ematen genuen, urte batean urdina, hurrengo urtean turkesa izan zen, hirugarren urtean bihurtu zen laranja. Naranja. Ni 98an pasa nintzen, eta urte hartan hasi zen, ja Espainiako itzulian, aurreko Espainiako itzulian, sponsor bezala eduki zuten, Euskadi taldean, baina lehenengo urtea, 98 izan zen, eta kasu hartan bi gipuzkoar, bi bizkaitar eta bi arabar pasa ziren. Gipuzkoarrak Alberto Martinezetan izan ginen, bizkaitarrak Txema del Olmo eta Gorka Gerrikagoitia, eta arabarrak, Joseba Beloki eta Aitor Quintana. Sortedunak izan ginen, zergatik, sei gazte pasa ginen, baina, handik aurrera nik uste dut, horrelako talde bat edukitzeak, oso garrantzitsua izan zela euskal txirrindularentzako urte oro aukera, txirrindulari askok izaten zutelako, ez? Historian zehar begiratzen baduzu, 100 eta piku gaztek eduki dugu, suertea, horrelako talde bat edukitzea Euskal Herrian, profesional, izateko aukera edukitzeko, ez? Eta, debute itzuli handi batean begiratu dudanaren arabera 2000garren urtean iritsi zen, beranduxeago. Behintzat, Seixas bezala ez zinen turrean hasi, hasi zinen Espainiako buelta bat egiten, eta 10. amaitu zenuen zure sailkapen nagusirik onen Espainiako itzulian urte hartan. Lehenengoko urtea eta 10., eta ordutik Bai. Hori da, ez? 12 aldiz egin duzu Espainiako buelta, ez da 4 aldiz egin duzun gauza bat. Bai, baina gero etortzen zen normalean, beti, turraren ondoren, ez? Eta turraren ondoren errekuperatu eta Espainiako itzulian egotea ez da erreza. Hala. Nik, horrela nahi egon nuen, urte batean Giro eta turra ere egin nuen. Urte batean bakarrik. Gero, bai, behin bakarrik. Gero datozte danak, eh? Zerbait aldatzearren egin nuen urtea, baina beti horrela izan zen. Lehenengo urtean akordatzen naiz, gainera, erloju batekin bukatu zen, eta, jomuga bezala izan zen, ez? 10. lortzea. Esperientzi polita izan zen, ez? Baina, ikusi nuen, hirugarrengo, hiru astetako lasterketa bat zeharo ezberdina dela, ez? Aste batekin, alderatuz, ez? Claro, hor galdera egin behar da. Zergatik, ez? Ez zenuen aldatzen, turra gogoko zenuela badakigu, baina, ez da, turra egin dezakezu eta aurretik giroa edo buelta ez egin, edo Aurten gehiago, aurten 8 daudela girotikan turrera doazenak, orduan. Nik urte hortan, urte batean, bueno, gaina taldeak progresatuta saiatu ginen zerbait ezberdin egiten, ba, bueno, ikusteko ere, ze gorputzak baino, bueno, batez ere denboraldi hasieran niri asko kostatzen txirrindulari banintzan, ez? Nik uste dut badituela gorputz bakoitzak bere biorritmoak eta nik egiten nuela, gehiago entrenatu, gutxiago entrenatu, urte hasieran eguraldi txarrarekin da asko kostatzen egiten zitzaidan. Ba, bueno, gero esperientzia hartzen zuan zuen bezala, ba, aldatzen dituzu gauzak, ez? Kanpora jun, bueno, Kanarietara, edo Ua etur, ez? Bai, Orduan gauza ezberdinak egin, ba, eguraldi ona bilatzen, ba, estimulo ezberdinak lortzeko. Baina, bueno, gure kasuan orduan, ba, bueno, baliabideak ez ziren gaur egun daudenak, eta bueno, asko kostatzen baditut emaitzak, ez? Urte hasieratan, akordatzen naiz, Mallorcan ondo ibili izan naiz, Murtziako itzulia ere asko gustatzen zitzaidan. Euskal Herriko itzuliren bate badut, nahiko ondo eginda, baina bosgarren postutik behera behin ere ez. Eta bueno, horregatik, ba, ni beti izan nuen, nere gorputza maiatzetik aurrera, bueno, beste klik bat bezala egiten zuen eta hasten zen funtzionatzen, ez? Denboraldia da, eguraldia baino gehiago orduan, edo? Bai, baina nik uste dut zerikusia zuela, ez? Eguraldi onak, nere gorputzarekiko. Egun hauetan ari dira aipatzen, ez? Izugarrizko beroa egiten ari duela tourrean, ez? Bai. Ni desiatzen egon nintzen nintzen. Osea, nik nere gorputzak beroa, asko aguantatzen zuen eta batzutan esaten nuen, ostras, zelako beroa, ez? Tourmaleten gora eta nik esaten, ba, bueno, besteak ez doaz ondo. Bai. Ni Tropelako nahita egon gera begira datu horiek. Hala nola, osea, Lennert Van Elmet ikusi dugu bero gizona dela eta beroarekin ibiltzen dela ondo. Eta horregatik aukeratu dugu. Eta beste batzuk, beroarekin baino gehiago, euriarekin ibiltzen dira ondo. Eta Hori da. Eta nik aldiz, ba, bueno, eguraldi txarrarekin, ba, bueno, nere gorputzak, kokildu edo, bueno, asko jasaten nuen, ez? Eguraldi txarra eta bueno, hori banekien. Batzuk esaten dute Euskal Herrikoa izan da nola Hori, horta, bai, hortara nola nintzen, leike eh? hori, ez? Baina, bueno, nik uste dut hori jaiotzez datorrela, ez? Bakoitzak, ba, bueno, hor barruan zer daukan, eta bueno, gaur egun horiek, entrenatzen dira, ez? Beroantzako entrenamentu bereziak eta egiten dituzte hori ere jakinda, ez? Ba, bueno, onurak badituela. Baina, bueno, gure garaian ez zeuden holako gauzak. Bueno, 16 tour eta Euskaltel, Astanan urte bat, eta gero Radio Shackera, gero horra, ba, bueno, Astana Armstrong egon zen, eta gero Armstrongen bueltan, ez, sortutako taldea, gero Trek bihurtu dena, Radio Shacketik, Trekera egin du ibilbidea, hiru talde horietan ibili zara, baina galdetu nahi dizut, lehenengo, ba, Euskaltelen urte horietan izan ere, bazen, ez, balo, hor, Jan Ullrich, Armstrong ibiltzen ziren beste batzu baino indartsuago, baina gero euskaldun kantitatea aldapa gora ondo moldatzen zena, ez bakarrik Euskaltelen gero, ba, Joseba Belokik podiumak ditu turrean, zu zeu, Laisekak, etapa du turrean, Iban Mayo, turreko aldapa gora turreko pelotoi baten 10 txirrindulari eta hiru euskaldunak, hiru edo lau, euskaldunak ziren. Urte haietan, ez dakit ze loraldi izan zuen euskal txirrindularitzak, ez? Baina sekulako izan zen. Adibide garbia dela, ez? Ze garrantzia duen, talde bat eukitzeaz. Bueno, agian, Euskaltel Euskaldi izatea iritsi zen, mailara, ba, bueno, ez da erreza, batez ere gaur egun, txirrindularitza nolako, ba, bueno, presupuesto handiak, behar direlako. Baina, bueno, gu pasa ginenean, talde, bueno, nahiko, bueno, txikia zen, esango dugu, ez? Lehenengo aldiz turrera joan ginen ere, gonbidatuta joan ginen. Kasu aurten, Caja Ruralen, adibidea izango litzake. Eta esan dizutean bezala, gainera, lehenengo urtean joan eta zaplasteko asko jasan genituen, baina, bueno, etapa bat ekarri genuen. Ez dakit, nolabait, generazio batzuk baginen hor, ba, bueno, horrelako, erraminta bat esango dugu behar genuena, ba, bueno, gure balioak erakusteko, eta urteen poderioz taldea hasten joan zen bezala, presupuestoan ere gora egin zuelako, gu ere asko hasi ginen, ez, txirrindulariak, eta bueno, hor daude emaitzak, eta bueno, ba, hor, bi mila eta, bost, sei, zortzi, urte horietan, noraino iritsi zen eta bueno, zelako ambientea eta, sortzen zen turrean, ba, bueno, atmosfera hori, bizitzea gainera, barrutikan oso polita izan zen. Eta gero, bueno, orain ja ez dago World Tourreko talderik, Euskal Herrian. Euskaltel badago, Caja Rural Nafarroan, badago Kern Pharma, badaude taldeak, harrobi lan hori egiten dutenak, baina nola ikusten duzu euskal txirrindularitza, ze agian lehengo maila horretan ez dago, badaude txirrindulari gazteak, badago Rigor Arrieta, badago Markel Beloki, badaude agian orotariko txirrindulari gehiago, ez? Jon Barrenetxea adibidez etortzen zait gogora, Urkaregi bera. Ez dakit, nola ikusten duzu euskal txirrindularitzaren etorkizuna? Bueno, nik uste dut, behar beharrezkoa dira horrelako taldeak egotea, zergatik gaur egun, ba, bueno, bai afizionatu maila edo junior mailatikan, World Tour batera salto egiteko, ba, bueno, gauza handiak egin behar dituzu, maila horietan, eta saltoa oso handia da. Eta horregatik nik uste dut zubilan moduan, behar direla horrelako taldeak, bestela bidean txirrindulari asko galduko ditugulako. Gainera, ba, bueno, gaur egungo txirrindularitzan, globalagoa da, leheno baino, hori argi dago, eta bueno, zaila da, ez? Azkenean mundu guztiarekiko konpetitzen duzu, eta behar beharrezkoa dira. Bueno, batzutan, ulertzea ere zaila egiten da, ez? Eta bueno, hori da behaien, bizitzeko modua ero talde horientzako momentuz bai, handiagoak egiten ez badira, ba, bueno, hori da, ez? Eta bueno, nik uste dut horretaz ere talde horiek arre egon beharko luketela, ez? Osea, azkenean, txirrindularitzan formakuntzan, jarraitzen dute, eta, Igor Arrieta da kasu, ez? Bera, ba, bueno, Kern Pharma taldean egon zen, eta, bueno, segituan egin zituen, ba, pauso horiek, eta UAE bezalako talde bat, beregan fijatu zen, ez? Eta asko nik uste dut aurrerantzean ere, ba, bueno, kasu asko ikusiko ditugula horrelakoak. Gainera, uste dut, ez dakit, euskaldunen kasuan beti izan direla txirrindulari batzuk egoste geldokoak, ez, ez dira hain azkar etorri, eta gaur egun badago, ez, hori sentsazio hori, ba, zuzenean, 20 urterekin goi mailan eta lehiatzeena, baina begira, Alex Aranbururen emaitzarik onenak, ba, 30 urteren bueltan, ez, ari da lortzen, eta, ba, nor daki, ez, Markel Beloki eta Igor Arrieta, ba, agian hemendik 5 urtera, orain baino gehiago ibiliko diren sentsazioa badut nik behintzat. Batez ere federazioek eta bueno, agian Euskal Herrikoak badaukatela, ez, zalantza hori, ez. Bueno, gehiago, pixkat azeleratu edo, zerbait aldatu behar da gu ere, mundurarekiko batera jartzeko edo gure bidean jarraitu behar dugu. Zalantza hori da, ez? Zalantza hori da. Hori baino handiagoa da futbolekoa, futbolean ere berdina dela. Hori da, Eskolarretan bai, baina federazioak ez du bideratzen. Claro, nik uste duda hori dela, ez? Eta bueno, argi dago txirrindularitza ere pixkat, nik, futbolizatu edo deitzen diot, ez? Azkenean futbolak nik uste dut pauso hori emana daukala. Eta txirrindularitza bide horretan doa, ez? Batez ere, ba, bueno, azken urteetan, alde horretatik asko alde dira. Baina zein den hobeagoa ez dakigu. Nik uste dut urte batzuk pasa behar dutela ikusteko, zein dan jasangarriagoa edo txirrindularekiko, Zergatik nik uste dut orain hain 19 urterekin pasatzen direnak, nire kasuan moduan 40 urterekin, bizikleta gainean profesional moduan behintzat ez ditugula ikusiko, ez? Azkenean urte asko dira, eta bueno, seguraski bidean beraiek buruan zeuketen emaitzak lortu dituztela eta lehenago ikusiko ditugula erretiro hartzen, ez? Bide horretan, 16 turrera, ez dakit, gaur egungo txirrindularirik, helduko ote den, ero gainera egutegiak ere aldakorragoak badira, agian onenak, bai doazela turrera Pogačar esaterako, baina txirrindulari gehienek, ez dute turrera urtero joateko, ez dakit, ohitura hori ere pixkat aldatu da, egutegiak aldatuz joaten dira, ez dakit, ba, agian, beti berdinera joatea eta ez dakit, Esan duena, nik uste dela lorpenak edo tik eza berde hori dela egin duzu eta goazen gauza desberdin. Bai, eta kasu batzutan ikusten ari gara, bai, agian, ba, bueno, Pogačar hain, ba, bueno, hain alde handia dago, ez? Hurrengoekiko, txirrindulari batzuk hartu dutela erabakia ere, ez? Ba, bueno, ba, goazen beste kalendario alternatibo bat egitera, ez? Nun Pogačar ez dagoen. Agian horrela, bueno, garaipenen bat lortu lezaket. Alde horretatik, zuk nahiago izaten zenuen turrean behintzat, sailkapen nagusia lehiatu, Eta etapak sakrifikatu, ez dakit, ihesaldi gutxitako txirrindularia izan zinen turrean behintzat. Bai, agian taldetik ere bai hori exijitzen zitzaidalako ere bai, ez? Eta bueno, bai, batez ere nere gero bigarrengo gaztaroan esate dut batzutan, baina ez dakit nola, ez, nolabait esatearren, batez ere Trek inguruan ibili nintzenean, ba, beste modu batetara hartzen nituen turreak, ez? Baina, bueno, sartu naiz ere bai, agian ba, gogoratzen dut urteren batean lehenengo egunetan hain ondo ez egon eta ihesaldi bati esker, ba, berriz ere, ba, hor, sailkapen orokorrean bueltatu eta gero iraun, ez? Baina, bueno, taldetik hola eskatzen zidan, nere ezaugarriak ikusita ere, ba, bueno, garaipen bat lortzea, noizbait ibili naiz gertu, baina, bueno, kostatu izan du zait beti, ez? Gaur egun, ez dakit, bueno, agian beti izan da, txirrindulariak bere baitan, nahiago izaten duela etapa garaipen bat, seigarren postu bat, baino behintzat kanpotik, Bueno, lehenengo aldiz, duda dago jarriko nuke, ez? Lehenengo aldiz, bueno, tourre batean, 10 lehenengotan egitea, ba, polita da, baina, bueno, gero, ba, bueno, nik orain atzetik begiratuta urteak pasa ondoren, aldatuko nituen. Nere lehenengo 10, lehenengo bosgarrengo postuarekin geratu eta hurrengoak, ba, bueno, etapa garaipen batzuk, baina, bueno, horrela joan da eta Egingo dizut galdera gaur ETB-n irratian entzundakoa. Etapa bat edo turreko maillot horia egun batez? Ez da, nik uste dut, etapa bat agian, ba, bueno, hori historiarako geratzen den gauza bada. Beste ere geratzen da, baina, bueno, nolabait, benetan geratzen dena azken egunekoa da, ez? Bai. Erantzunak hortik joan dira, eh? Egun batean bai, esnatzen zara, ispilura begiratu eta ba, badut maillot horia, baina egia da gero etapak luzaroan irauten duela. Bai. Argi dagoena da, turrean egiten duzuna, edozein horrelako gauzak izugarrizko oihartzuna du, mundu guztira hedatzen da, eta bueno, gaur, Torsten Tran jarri da lider eta hurrengo eguna berantzako oso konplikatuak izango dira. Bueno, berandugo iritsiko da, besteak baino berandugo iritsiko da hotelera, eta bueno, ondo organizatu beharko du bere eguna hurrengo egunetan. Bueno, nik zera, galdetu nahi nizun, ez dakit, bueno, ba, ja, gauza jakina, ez, falta izan zaizula hori, etapak, ez, irabaztea edo punch puntu hori nik gogoan daukat, bueno, nik behintzat Haimar Zubeldia gogoratzen dut Treken. Euskalteleko ez dut gogoan, ze ni 2001ean jaio nintzen, orduan ni txirrindularitza ikusten hasi nintzen, ba, 2011garren urtearen bueltan, eta nik gogoratzen zaitut Treken, eta gogoan daukat 2015ean bueltako etapa bat, Riazan amaitu zena, eta Rochek, ba, hor ikusi, hor, hori ikusi eta Haimar Zubeldiaren, ibilbidea laburbiltzen duen etapa, ez? Postu onak mordoa, garaipenak ba, gutxi, eta hor ez dakit, txirrindulari bezala horrek frustrazio puntu bat ematen dau. Hori da nire galdera, ez? Jo, ez daukot bestiik daukon, errematerako Nik onartu neukan, nik argi neukana da, irabazi behar nuen, kasi bakarrik iritsi behar nuela, ez? Irabazia ditut, afizionatu bezala garaipen baten batekin iritsita, Baino, hori hala zen, eta bueno, nik onartu neukan. Baina, bueno, nik uste dut hori baino konplikatuagoa da, ez? Zuk telebistan ikusten duzuna, nik gogoan daukat Espainiako itzuli hura, ez? Espainiako itzuli honetan hanka oso nahi dituk eta, baina bueno, argi neukan, eta ni taldeari esan nion, nik, sailkapen horrelako, ez, beste era batera jokatuko dut itzuli honetan. Eta ihesaldiak nahi nituen bezala hartzen nituen. Gogoan daukat Asturiasen beste, hoi baino lehenago, beste ihesaldi batean sartu nintzela, igoera batean bukatzen zen, eta azken kilometroan harrapatu zidaten. Hala. Gertu ibili nintzen. Bai, hori ere gogoan daukat, Bai, nik uste dut Puritok irabazi zuela, etapa hori, Bai, bai. baina urte bat beranduago Ez, urte berdina zen. berdinean izan zen. Hori izan zen, Rocherekin iritsi Bai, nik hori daukat buruan. bigarrengo ihesaldia izan zen. Bai, eta nik uste dut txartu hau pasa honan azken kilometroak ez zituen bukatzen, Zubeldiak telebistatik ikusten eta mundu guztiak Ez, Baina argi, eske gogoratzen dut, oso ondo gogoratzen dut gaina, eta, berak lehenago, talde hartatik lehenago egin zuen, eta ni atzetik etorri nintzen. Akordatzen naiz, goraka pixkat ere tentsatu niola, baina bueno, ikusi nuela, bueno, berak badaki ni baina azkarragoa dela, ba, bueno, nik beraka banekien, jaitsiera ere bai nahiko konplikatu zen, eta bueno, estualdi baten edo sartu nion, osea, beraka, esaten nuen, ba, kurba honetan sartuko naiz, eta bueno, ateratzen baldin bada ondo, eta baina bueno, bakoitzak bere era, eta badakit ehun esprinetatik 99 irabaziko zidala, baina bueno, probatu beharra dago, ez? Eta gero itzuli honetan oraindikan azken bigarren egunean ere bai, Guadarramako etapan, ba, berriz ere ihesaldia hartu nuen eta baina bueno, egun horretan plazak, bueno, lehenago, ba, ihesaldia hasi eta belaraxe, ihes egin zuen eta bueno, berak irabazi zuen. 21 etapako lasterketa batean. Eguna joan, eguna etorri, hor egotea. Seigarren, bosgarren, zazpigarren. Jakin ez duzula irabaziko. Ze Froome bat badago eta aurreko zenan Armstrong bat, badakizu, eurek irabaziko ondo bidean ez badira erortzen, eurek irabaziko dutela. Eta egunero jaiki, eta aber noiz arte aguantatzen duten, hauen erritmoa. Hori mentalki, nola eramaten zenuen? A ber, osea, ez da erraza, nik esaten dizut, erlojupeko bat, 21 egunez, psikologiko aguantatzea ere ez dela erraza, ez? Loa kentzen du, ezin duzu fallatu, osea, taldeari horrek ere balio dio, Euskaltel bezalako talde bati, apal bati, bueno, ba, bat, txirrindulari bat, bueno, generalera begira egotea, eta lehenengo hamarretan egotea garrantzitsua da. Horrek esan nahi du, kotxea ere bai lehenengo postuetan doala. Edozer gauzetarako, etapa batetarako edo mila gauzetarako. Eta bueno, beste txirrindulariak dituzu ere bai, garaipena lortzeko. Ia talde guztiek horrela bideratzen dute. Ba, bueno, batzuetan oso argi egoten da, ez? Inor ez baldin badaukazu generalerako, ba, denak etapa batera doaz, aukeratu egin behar dira. Baina, bueno, hasieratik beti egoten da talden batean, ba, baten batek, bueno, sailkapen orokorrera begira egon behar duena. Loa aipatu duzu, eta zentzu horretan asko entzun ditut giroa korritu dutenak eta esan dutenak. Ez, mentalki ez noa berriro 21 egunez nere burua exigitzera. Arazo dexente izaten zenituen loarekin? Ba, argi dago, turra bukatzen doan bezala, ba, neke ere, jasaten hasten zera, eta gero norberak bere buruarekiko jartzen duen presioa, ez? Vale. Zu hor zaude, sailkapen orokorrean bosgarren postuan, eta, ostras, eta bihar, Tourmalet eta Aubisque eta, beste bat dituzu, eta, ostras, hori barruan eraman behar da, ez? Bai. Eta goizean esnatzen zera, tente jartzen zera, oihetik jekitzea tente, eta ja autocheck-in egiten duzu, ez? Ostras, zenbaterako hanketako mina daukat. Osea, norberak check bat bezala da, ez? Ostras, gaur a ber, eta bueno, etapa hasten da, eta psikologikoki norberak ere gogor egin behar du, ez? Eta, bueno, eta momentua datorrenean ere bai, han zaude Tourmaleten behian, eta venga, 18 kilometro. Badator, badator. Goraka, badator. Eta, ostras, autokonbentzitu ere bai, norbeak bere burua animatu, eta, bueno, bakoitzak bere estrategiak ditu, ez? Beste batzuk ere antzera ibiliko dira, esan. Claro, baietz, eta bueno, baina horre irabazi behar zaio. Barkatu, etetea, baina zentzu horretan, orain okurritu zaiten galdera, Roche eta zurea. Bazoazte, hizketaldia badago, hor adibidez Enric Masen ezaguna da, zuk nola dituzu oroitzapen horiek? Nola hitz egiten da ihesaldian edo? Bueno, badakizu berak, hor, iniziatiba berak eman behar duela, ez? Bera da azkarragoa, azkenean denak ezagutzen gera, ez? Eta badakizu zein den azkarragoa, eta bueno, neri kasu horretan ere bai interesatzen zitzaidan pixka bat, ba, bueno, bera urduri jartzea ere bai, ez? Saiatu nintzen beraka, akordatzen naiz bera jaitsi eta gero ere, beste errepetxo bat ere bazegoela, bueno, ba, pixka bat tensatu eta bueno, bera urduri jartzen saiatu, ez? Erroren bat egiteko, baina bueno, kasu horretan ez zan geratu, ez? Berak ere maisuki jokatu zuen. Nik, bueno, bukatzeko baditut, pare bat galdera. Ja, txirrindulari profesional izatetik haratago. Izan ere, txirrindularitza ez duzu utzi, gravelean ere ibili zara, martxa zikloturistetan hor zabitz, quebranta huesosa dela, ez dela, gogoko duzu, ez? Leia, ez leia baina pixkat eukitzea arro hori Bai, gogoko bueno, duzu. bueno, nik esango nuke norbairen burua probatzea eta argi dagoena da, ni 20 urtean, fisikoki ere nolabait ikusi naiz, ez? Eta gustatzen zait ere, bai, azken 9 urteetan, ba, bat norbera ondo ikusten. Denbora daukat, gogoko dut, osea, nik, 2017ko abuztuan txirrindularitza utzi nuen, ez nuen behar izan, 15 egun, hilabete bat, ba, deskantsu bezala, nik banekien zer egin nahi nuen. Privilegiatua ere izan izan, ez? Nik aukeratu nuelako, nik hemen hau izango da nere azken lasterketa, Donostiko klasikoa, taldeak aurretarako ere aukera eman zidan de bai, eta esango deu, nolabaiteko duelo bat edo, txirrindulariekiko pasatu nukala, ez? Hor eduki dezakezun, bola hori, ba, bueno, deseginda zegoen. Privilegiatu esaten dut, zen badira lagunak, lesio baten medio edo kontratua amaitu zaielako, bukatu zaielako bere kilo bizitza, ez? Eta batzutan derrepentean etortzen da, ez? Modu itxasoagoan, bai. Nik uste modu itxusiagoa dela, ez? Eta ulertzen dut ere jende horrek, nolabaiteko tarte bat, deskantsu bat edo behar duela. Batzuk urte bete pasatzen dute, beste batzuk urteak, baina normalean jendea bueltatzen da, ez? Eta hori da polita, ez? Nik uste dut hori bidea disfrutatu dugula, txiki txikitatik izan gara, profesionalak izan nahi izan ditugun umeak, txirrindulariak, eta sortedunak izan dira lortu dugulako, eta bukatu ondoren ere normala da ere bai jarraitzea, ez? Eta gainera aparte gero osasunerako nik uste dute bai, zu, goi mailako kirola egiten egon zera hainbat urtetan, nik uste dut hori progresiboki ere bai, pixkanaka, joan behar dela jaisten, ez? Cool down edo esaten dena. Bai, zentzu horretan hau zuek eta ez futbolariak golpera puzten direnak edo futbola golpera uzten dutenak eta Eta profesionalak ez direnak ere hor dabiltza, profesional izan nahi horretan, nik, bizikletan irtetzen naizen bakoitzean ikusten dut pertsona bat, maillot horrekin HZ Haimar Zubeldiak zikloturista probako maiatzean izaten da. Hori da. Ibilbide oso polita. Claro, zikloturista probak era goraka doaz, jendeak azkenean gogoko du, ez? Bai, kasu hau, sortatu zen, ja azken urtean, aktibo nengoen urtean, halako omenaldi bat egin zieten, Zarauzko zikloturistak antolatu zuten, proba honetan. Historian zehar, izen ezberdinak izan ditu, ez? Honek gogoan dut lehenengo sortu zenean, Zarautz Gernika Zarautz zela, gero ondoren, beste, klubeko beste baten izena ere eduki zuen. Eta, 2017an, omenaldia egin ondoren, baten bati okurritu zitzaien, polita izan litekeela ere bai nere izena edo ematea, probari, eta hor gabiltza, ez, buru belarri. Ulertzen dugulako, nik, klubeko partaide naiz, eta, probatara joten bagara, norbaitek antolatzen ditu, ez? Eta guk horietaz gozatzeko guk ere, baten bat antolatu beharko genukela, ez? Eta, hor gabiltza buru belarri, ez? Nik uste dut probak, gora egin duela, jendea gustura etortzen da, eta, zerbitzu ona ematen dugu, eta horrek asko asebetetzen gaitu. Euskal Herria be leku polita, bizikletan ibiltzeko, quebrantahuesos egitera joan beharrik ez dau leku politak, dudarik gabe, ikusteko. eta, bai egia da, modalitate ezberdinetan, ez, probak asko daudela, baina, nik uste dut kirolean oro har, ez, mendiko lasterketetan ere, asko sortu dira, eta nik uste dut, kirolak, asko, oparoa dela, ez? Nik uste dut gazteek, Bai, askotan hitz egiten gora egin duen gauza bat dela. Covidak geroztik, gertuko kirola bihurtu dela. Hori da. Agian ez zaletzeko txirrindularitzara, hor Tadi eta Jonas dauek ari dira lana egiten, baina bai ibiltzeko garaian. Bai, dudarik gabe, dudarik gabe. Bueno, nik azken galdera bat badut. Bueno, aita zara eta alaba daukazu hor txirrindularitzan sartuta. Bai. Ez dakit, aita izatetik, orain segurazki hobeto ulertuko dituzu, zure aita eta ama, ez, bere garaian, Dudarik gabe. Nola bizi duzu aita ikuspegitik? Bueno, egia esan, hori bai argi eduki duela beti, txirrindulari izateko aukera, edo asmoa beragandik atera behar zuela, ez? Nik uste dut kirol hau sakrifikatua dela eta, norbaiti, obligatuta edo, jesarrita ezin dela aurrera atera, ez? Eta berak eskatu zuen etxean, Zarauzko klubean apuntatu nahi zuela, eta hor dabil, ez? Eta nahiko ondo dabil gainera, junior, mailan dabil, gaur egunean, eta nik, beregan nire burua ere asko ikusten dut, nik, nola bizi izan nuen eta orain berari ikusten dut, eta gainera urte oso politak dira, ez? Eta, nik uste dut, gainera pentsatzen dut, bera ere ze zorte duenan, ez? Aita bat eukitzeak, txirrindularia izandakoa, konsejuak emateko, ez? Baina, baten bat kirola egitea, ez? Nik uste dut, gazteentzako niri, txirrindularitzak, kirolak, nola naizen asko eman dit, pertsona bezala sortzerako moduan, eta beste alaba bat badu, arek, eskubaloia egiten du. Eta berdin-berdin, laguntzen diogu, ez? Eta, batez ere beti esaten dugu, ez? Bai nire emaztea ere kirolean ibilitakoa da, eta nik uste dut kirolean asko sinisten dudala, pertsona bezala ematen dizkizun baloreak, eta hori bizitza guztirako balio du. Ba, zentzu horretan, eskubaloia egiten duen alabak aita bezala ikusten zaitu. Besteak aita bezala edo txirrindulari bezala. Hori berari galdetu beharko zenioke, ez? Bai, izaten digula, bueno, ba, batzutan aita moduko elkarrizketak, beste batzutan aita eta txirrindulari ohi bat bezalakoak. Baina, bueno, haserrealdiak bai, ez? Agian batzutan, ba, bueno, kasu egiten dielako eta beste batzutan ez duelako nahi egin. Baina, bueno, azkenean hori polita da, ez? Eta berarekin kirol bat izatea, ba, bueno, nolabaiteko unio bezala ere, alaba batekin oso polita da, ez? Berarekin atera, errepidera, eta ez, hori oso gauza polita da. Fibra aldetik behintzat, motelak, azkarrak, hor ere herentzia hartu al du? Amaren fibrak baditu, zergatik, ba, irabazi izan ditu esprintean, ez da, eta, bueno, azkenean konbinazio bat, agian hurrengo generazio hobea dator. Bai. Behintzat, hori. Baina bai, behintzat aitak eta alabak aman komunian badutela zerbait, behintzat. Bai. Bueno, Iker, zurea da hitza. Bale, ba, esandakoa, betiko formatua, 8 txirrindulari, zure ibilbidean noizbait zurekin gurutzatu direnak. 2000garrengo urtea, Mendarotik Mendarora, 21 kilometro, eta zure lehen garaipena, Aimar. 7 segundugatik, Ullrichen atzetik, bigarren geratutako bati irabazten diozu, hain zuzen ere, dala Igor González de Galdeano, erlojupeko espezialista handia izan zen, eta hain zuzen ere, zeu aurretik. Ze oroitzapen dituzu lehenengo Garaipen garaipen edo egun hartaz? Bai, gogoan daukat, ez? Gainera, goizetikan, gogoan daukat, Bilbon hasi zela etapa eta Mendaron bukatu zela. Garai haietan Euskal Bizikletak bi egun bat izaten, erlojupeko egunean bi sektore izaten zituen. Goizekoa hor irudian ere ikusi dugu, Aitor Garmendiak irabazi zuen ihesalde batekin. Vale. Eta agian izan liteke ere bai Aitor Garmendia nere ezaugarriak zituen, o nik bere ezaugarriak nituen moduko txirrindularia, ez? Berak agian garaipen gehiago lortutakoa da, baino beti bakarrean ere bai, ez? Eta arratsaldean gogoan daukat, ez? Ni gainera nahiko, bueno, nahiko bukaeran, baino ez, ba, bueno, favoritoen azken, momentuan hau, lehenago atera nintzen, eta bueno, ondo ezagutzen nuen erlojupeko bat zen, Mendarotik atera, Kalbario igo eta gero, Mutrikura jaitsi Debara eta Da buelta. Bai, hori da, ez? Gainera, bueno, ba, haizea joterakoan kontra egon zen eta etortzekoan alde, ez? Eta, bueno, topera egin nuen, ez? Eta batez ere Kalbarioko igoera, esaten zidaten kotxetikan, denbora onena markatzen ari nintzena, eta bueno, baino, feelingak, sensazioak ere oso onak izan ziren, ez? Orduan ez geneukan, ba, potenziometro eta holakorik, bueno, ba, bai pulsometroak eman digula, eta bueno, ni arekin, ba, pixkat, neurtzen nintzen, ero, bueno, behintzat, luzean jokatzeko, eta bueno, gero 7 segundu batik irabazi nuen, ez? Urte hartan ja, lehenengo egunetikan, gogoan daukat, ihesaldi batean joan nintzela bakar bakarrik, Iruñean bukatzen zen, hasi naiz ondo gogoratzen, baino, gogoran dut Agina eta Aritxulekin neutralizatuta pasa genituela, errepide oso gaizki zegoelako, baino gero, Belateko mendatean aurrera egin nuen, eta ia azken kilometroan edo, harrapatu zidaten, Zizurren bukatu zen, Iruñean ez, Zizurren bukatu zen, eta ja sentsazio oso onekin hasi nintzen, ez, itzuli hura. Eta bueno, gero batez ere larunbateko etapan, ba, lider jarri nintzen. Egun horretan ez nuen oso ondo egin ere lo, lehenengo aldia eta urduditasunak, eta bueno. Maillota gordea. Ba, bai, maillot Bai, hori, maillota, bai. bai. Maillot hori etxean gordeta dago, bai. Bale. Erlojupekotan eta orduan defendatzen zinela, zen, osea, Bai, ondo egiten nituen, bai, bueno, kategoria txikikoetan, junior mailan ere, Gipuzkoako itzulia bi berritan irabazi nuen, lehenengo urtean ere lider, erlojupeko irabazita jarri nintzen, eta, pistan ere ibilia naiz, Espainiako txapelketa jazarpenean eta egin ditut, eta bueno, beti izan ditut ezaugarriak horretarako. Bale. Dopekan igo nuen Kalbario nik. Eta? Ba, izena ondo dauka Kalbarioa, mendiak, bai. Kalbarioa. Ondo jarrita Eguzkia joten badu, Mutrikutik gora baina egon nauen. Ni dakidana da, laster malenak direla, eta aurten 7 egunez izango direla festak, 5 edo 4 beharrean. Nik hori besterik ez dakit. Ia itzuli handi bat, orduan. Hori bai, hori da. Bai. Bale, Igor Gonzalezengatik badago bitxikeri bat 13 urte arte arrantzan ibili zela sutsuki. Gero izan zuela zerbait, hain zuzen ere, osabaren opari bat, eta hortik hasi zela. Orduan, nere galdera da, Zuk noiz erabaki zenuen txirrindulari profesionala izan ahal zenuela edo benetan egiten zenuela txirrindulari izateko apustua? Ba, nik esango nuke afizionatu mailan bigarren urtean eta gainera azken, bueno, orduan afizionatuta pasatze ginenean, gogoan daukat berriz ere zerotik hasten ginen. Ni sensazio hori neukan behintzat, ez? Berriz ere ikasi egin behar dut, ez? Zergatik, ohituta zaude zu ere adineko jendearekin edo urte bat zaharragoekin korritzen, ez? Junior mailara arte. Afizionatara pasatze ginen eta gure garaian, jo, ba, zeuden 26 urteko, ba, beteranoak esango dugu, ez? Eta haien ondoan, ume moko bat, ginen, ez genekin ezer ez txirrindularitzaz. Pixka kanpora ateratzen baginen, Zamora eta horrelako itzulietara, haizeak nondik jotzen zuen, abanikoak, zer zan hua. Claro. Eta, bueno, ba, ikasi egin behar zela, ez? Baina, bueno, batez ere bigarren urtean ikasketak ere, bueno, ja pixkat, nik, FP, EP ikasketak egin nituen, eta, bueno, ja nahiko libratu nintzen eta, bueno, ba, serioago jarri nintzen, ez? Eta, bueno, garaipen batzuk lortu nituen kalendarioan, baina batez ere Euskal Herriko txapelketa irabazi nuen, ez? Bai. Virgen del Oro santuarioan, eta gainera denei irabazi nien, ez? Bai, 26 urtekoek, eta nik uste dut hura izan zala, ba, momentua izan nuena, ostras, ba, igual profesional izan leike. Suertua eduki genuen bai, Euskaltel, patrozinatzaile bezala sortu zela, eta lehen aipatu dugun bezala, ba, sei horiek pasa ginen. Bale, galdetu dezakezu, alde batetik arrantza bai, bestetik amona bat ikusten da. Hau zergatik ote den. Igor González Galdeanok argi esan zuen, 1999eko buelta, bigarren geratzen da, sailkapen nagusian, eta iristen omen da bere auzora, eta goiko amonak galdetzen omen dio, noiz hasi behar zara benetako lan batean? Horrek mantendu omen zuen umil, Igor. Horrenbestez, zuk ere, ze modutan mantendu izan duzu urte luzaroz umiltasuna edo hankak lurrean? Ba, ez dakit. Bueno, hori entzuna neukan, ez? Batez ere horrelakoan, leheno horrelako gauzak asko entzuten ziren, ez? Bai. Agian, gogoan daukate bai, ez? Neil Stephensen kasua ere bai, ez? Neri atentzioa gure inguruan ibiltzen zen, Oiartzunen atorretako, australiar bat zen, garai hartan exotikoa, ez? Australiakoa, zen da hori. Bai. Eta bea Australian, txirrindulari izan nahi zuen, baina, kamioi gidaria ere bazen. Eta, apustu egin zenuen egin zuenean txirrindularitzatik bere gurasoei esaten omen zien, ez? Baina zure semea bizikletan ibili eta baina horregatik ordaindu dute. Bai. Eta, bueno, horrelako gauzak asko entzuten ziren. Gure kasuan, ba, bueno, ni pixka gero xeoka naiz, baina, bueno, nik uste dut umiltasuna hori, ba, bueno, pertsona bezala ere nola zeran, eta, garaipenek ere nik uste dut baukatela zerikusia, nik ez ditut asko, eta horrek beti umil mantendu izan nau, ez? Eta lau atal besterik ez dituen podcast batera etortzeak, umiltasun, nik uste badela, ez? Bai, Besteren bai, batek bai. esan dezake, bueno, hauek zetan ari dira, eta Bai, eta ez, bai, bai. hori ere Bai, niretzat behintzat bada, ez? Goraipatzekoa behintzat. Bai. Bale, eta amaitzeko Igor Gonzalezek, horrela dio, 2002garren urtean, sailkapen nagusian bigarren zijoala, Armstrongen atzetik, sartu omen ziren biak batera buruz buru. Eta gogoratzen omen da Lance Armstrongek zer trash talking delako hori edo zenbat irain edo txantxa egin zizkion. Zuk, lehen aipatu dizutana Rotxekin, benetan bazegoen edo benetan badago hitzaren indarra ihesalditan edo... Bai, bai, eta bueno, ez dakit nola esan, bakoitzaren estrategiak ere badira, ez? Ba, batzutan, ikustea errelebora ez pasa, edo pixka bat aurpegi txarrak ere jarri ere bai, ez? Bai, eh? Bat pasatzenean eta, bueno, horrelako gauza pilo bat daude, ez? Eta bueno, askotan ere bai atzetikan, kanpotik dagoenak zu baino hobeto ikusten dute bai, ez? Agian, ba, atzetikan arrankatzen badizute ere bai, ba, gaur egun pinganilloetatik ere abisatu egiten da, ez? Baina, bueno, Igorrek badakit, ba, bueno, halako, bueno, arazoak edo nolabait esatearren eduki zituela Lancekin, ez? Baina, bueno, Lance hola zen ere bai, ez? Bai. Gurutzea egite zizunean, ba, beraentzako zinean, ba, bueno, ez dakit nola esan, ba, bueno, arerioa, ez? Bai. Baina aldiz, gogoko bazituen ere berak bazekien, bere ingurukoak ondo Bai, etxeko ateak ireki eta Hori da, hori da, hori da. Ni nire kasuan horrela izan zen, ez? Nik taldean berarekin, korritu nuen, eta nik ez daukat berarengatik inongo hitz txarrik izaterik, ez? Beti, gainera, el vasco, osea, en, ingelesez, baina, bueno, beti esate zigun, Hitz egingo dugu sakonago gero, Bai. Lance. Bai. Zortzikoa izanik, ba. Bai, nik badaukat hor galderatxoren Bai. bat. Bale, bigarrengo gauza. Datu harrigarria, benetan harrituta utzi nauena. 10 urte igaro ziren, berriz ere etapa garaipen bat lortzeko. 2010garren urtea heldu zen, Tour de l'Ain, eta prologoko garaipena. 10 urteko itxaronaldia, eta bigarren zein izan zen, eta Wilco Kelderman. <laughs> Eta Wilco Kelderman, bueno, gure azken xorta da gainera. Bueno, bere garaian egin genuen Ikusi dudana. Egin genuen bigarren xorta edo izan zen, ba, txirrindulariak etapa garaipen egin gabe denbora luzez joan direnak, eta Bera izan zen, eta Wilco Kelderman 2015etik ezer ez irabazi gabe. Eta, bueno, gure podcast batera ere ekarri genuen, ba, asmakizun gixen, eta de repente, zer eta, berak, ba, hori, Holanda ateratzen zait, Herbeheretako txapelketa irabazi, eta zure antzeko, zure ezaugarria dituen txirrindulari Bai, baina, bueno, ikusi ze taldetan dagoen ere bai, ez? Bai. Nik uste dut azkenean, taldeek badakitela, ez? Azkenean, ba, zertarako eta ze motatako, txirrindulariak nahi dituzten, ez? Ba, batzuk dira, ba, garaipenak lortzeko eta beste batzuk ezkutuko lana egiteko, ez? Agian gaur egun ikusita eta turra nola den ikusita, Nils Politek ere nik uste dut garaipen asko ez dituela lortuko turra honetan baina zenbat kilometro jango dituen haizearen kontra, ba, hori dudarik ez, eta bueno, nik uste Wilcoren kasua antzeko zerbait dela, ez? Honek ere erakutsi du irabazteko, bakarrik heldu behar da, ze bakarrik irabazi du, bera bakarrik helduta. Bai, bere lehen garaipena, taldearekin ertetzen bada, osea, taldekako guztiak zituen erlojupekoak, eta hau da lehenengoa lortu duena. Ni badaukat horren garaipen bat, eh? Bueno, agian hola pixkat, oso fuerte zauritzen, baina nik erlojupeko bat irabazi daukat, turrean. Taldekako erlojupeko bat. Ah, Taldekako. Vale. Bai. Vale. Eta hori zuek, garaipen bezala edo nola? Ez, garaipen bezala ez, baina nik kriston balorea ematen diot, ez? Batez ere, Eta formatu zaharrean, ez? Bai, ora, formatu zaharrean. Eta egun horretan, ba, sufritu nuena eta nola egin genuen, talde bezala, erlojupeko ikusita, sensazioa, velozidadea, sensazioa oso handia izan zalako ere bai, ez? Eta bertan, bueno, bertako parte izatea eta gainera, bueno, egun ona eduki nuen eta errelebo onak eman nituen. Baina, bueno, baziren beste taldeki batzuk ere harrituta uzten dituzuenak, ez? Treken urtetan edo Astanaren? Astanako taldeak, ez? Talde hori indartsua. Talde hura zan Astana, oi, Alberto Contador, Bai. Lance Armstrong, argazkia dut. Kloden, Leheimer, Murayev, Popovich, Rast eta ni. Bai. Bai. Bai, osea, Eta goi mailako talde, eske Contadorrek jantzita. Bai, bueno, ordurako nik uste dut jantzita zeukala, ez? Bai, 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 esango nuke, bai. Eta bai, gero. Bai, eta formatu hartan, bosgarrenak ematen zuen denbora, formatu zaharra edo, bueno, urte askotan mantendu zutena Eta hautsi egin behar. Bai. Bai, hori da, bai. Bai, bo, Wilcoren poztasuna da, gehien bat galdetu behar nizuna da, zentzu horretan bigarrenari esaten diozu zerbait, ze zuk orduan 33 urte zituen, beak 19, badago hor animo gazte laster irabaziko duk, edo horrelako mezurik, edo Bueno, Wilco beti izan da, ez, gazte gaztetatik ikusten zena, ba, bueno, txirrindularia izango zala, baina, bueno, ni, urte hortan akordatzen naiz, nik uste dut urte horretan turra galdu nuela, 16ak ez dira, jarraian izan, urte baten eskumuturra puskatu nuen, Dauphinen, hain zuzen ere, eta turra bat geratu nintzen, eta akordatzen naiz abuztuan entrenatu nuela, baina, ba, zoro baten moduan hasi nintzen entrenatzen, eta hori Markel Irizarrek ondo daki gainera. Eta, lasterketa hori izan zen lehenengoetakoa korritu nuela, eta erlojupekoa irabazi nuen, atarikoa, eta azken egunera arte, ba hori ibili ginen, ez? Segundutan aldatzen zen, lidertza, eta azken egunean, azken kilometro arte ez zen erabaki. Nik uste dut, ba, segundu berdinean edo horrelako zerbait bukatu genuela. Baina, bueno, zorionez nere aldera etorri zen. Agian tur pare bat gutxiago eta Austriako tur pare bat gehiago eta garaipen gehiago etorriko zen, ze zure momenturik onena turrean izaten zen, eta maila txikiagoko lasterketak. Bai, eta beste urte batean ere izan nuen halako, arritmia kasu bat, eta urte hasieran, korritu gabe egon nintzana, eta turrera joan nintzen, bueno, lasterketa gutxi korretuta, baina turrura seigarren bukatu nuen. Eta, bueno, nolabait, zerbait ere pizten da, ez? Hor, bueno, etxean zaudenean, korritu gabe, eta, bueno, ez dakit, extra moduko bat edo jartzen da hor barruan, ba, maila hobea harrapatzeko. Bai. Bai. Bo, zentzu horretan, ba, aipatua, Giroan badu podiuma, Tourrean ere bosgarren geratutakoa da Wilco, bere lehen garaipena prologo hau da, hurrengo urtekoa. Abitu. Eta justo galdera bada, ba, erantzun duzuna, nola eramaten da urtea pasa, ta lasterketaro garaile bat ikustea eta zu ez izatea. Eta, Eta hori bai, nik uste bai, erantzun nik bota diotela. Baina hori txirrindularitzan asko gertatzen da, Hori, bai. Nik uste dut hori galdera hori askori eta gaur egun Bai. zer esanik ez. Ia beti berdinek irabazten duelako, berdinek irabazten dutelako, ez? Bai. Baina, bueno, hori txirrindularitzan garaile bat dago, eta beste denak zer dira galtzaileak. Bai, hori da. Ez, nik ez dut Bai. hola ulertzen, ez? Bertsotan esaten dena, azpitxapelduna ote da lehenengo nola? Hori da, hori da. Galtzailea, bai ez. Eta, bo, geho izan dala gizon bat, txirrindulari bat, sorte txar izugarria izan duena, ze beti esan da, Wilco eroriz gero, hautsi duen seinale. Orduan, zentzu horretan zuk, sortea izan dezu lagun, erorikoekin, Bai, izan ditut erorikoak, eta hezurrak hautsi ditut. Bueno, Lepausta hautsitakoa naiz, Ukalondoa ere bai, behatzen batzuk ere bai, eskumuturra pare bat aldiz, baino beti gerritik gora esango Gora, genuke, ez? bale. Txirrindularietan ohikoa den bezala, Bai. ez? Azkenean, hezur hausturak hanketan izan ezkero, ba, bueno, beti errekuperazioak eta komplikatuagoak dira, ez? Alde horretatik sorteduna izan naiz erorki izan ditut, baina bueno, beti ere errez soluzionatu leikenak esango dugu. Korritotako 16etatik be 15 bukatu dituzu. Hori da, bai. Bai, horregatik. Ez dakit, Mikel Landak, adibidez, Ez, baina ba, berdina bai. ezin du esan. Azkenean badituzu igual, segun nola ibiltzen zaren papeletak erosten dizuzu erortzeko, baina beste batzutan parean tokatzen zaizu eta ez daukazu. Bai, bai, baina gero hori bai urtean poderioz ikasten den gauza bate badira, eh? Nun ibili pelotoian, Bai, eh? askotan, ba, bueno, badakigu denok, ba, dena jarri behar duzula eta bueno, papeletak daude, erorikoak egoteko, kasu horretan ez duzu nahi tokatzea. Hoi da. Baina, bueno, gero ikasten da halako, seigarren zentzu bat edo pizte da hor barruan, noiz dagoen arriskua, veteraniak eramaten dizu hori, ez? Noiz hartu dezakezun arriskua, noiz ez. Ni gogoan daukat lehenengo urtean, astero erorketa bat, 3 astetan 3 erorketa izan nituen. Eta baten bat handia gainera. Eta hori da, ba, bueno, beti, ba, momentu desegokian egon zalako, edo igual ez zaizulako tokatzen parte horretan egotea, ez? Eta, bueno, hori, veteraniak asko ematen du. Bai, ze, galdera hortik zijoan da hasi berri batentzat, hasi dela, erorikoa izan duela, jaitsierak Euskal Herrian ohikoak dira, nola kentzen da bildurra edo nola jarraitzen da aurre egiten pedalei? Bueno, hori, bueno, norbera den nolako, trebezia duen bizikleta gainean eragina dauka, hori dudarik gabe. Erorketa bat, batek izaten duenean, normalena da, gero, bueno, halako, beldur bat ere sortzen da, ez? Eta hori pasa behar du denborak. Eta, bueno, hori nere inguruan ere gaur lagunei ere bai gertatzen zaie, eta esaten die, bueno, hori nere on lasai, denbora bat pasa behar du hori astutzeko, eta hori horrela da, eta horrela gertatuko da. Bai. Horrela da eta listo. Joko psikologikoak eta Bai, hori da, hori da. trikimailu batzuk, Gaur egun horretarako ere, entrenamentu jendea badago entrenatzen Bai, hori da. duena, eta Txikitatik ikasten da hori bai, eh? Nik infantiletan apurtu nuen lepaustaia eta Bai, hori da, ez. Eta ja gero zer egingo zu, ba, hurrengoan sartu egin behar duzu, bez? Claro. Berriro ere sartu Bai. egin behar da hor. Sorte kontu pixka bat badago, agian, ba, bueno, askotan zure erruagatik ez diren erorketak izaten dira, eta bueno. Kotxeak, izugarrizko, erlojuak edo mozkorraldiak. Futbolariengatik entzuten dira horrelakoak, txirrindularitzak normalean, txirrindulariak xumeagoak dira. Hala ere, ba, izan duzu inguruan kapritxo handiko txirrindularirik edo deigarririk, erosketa deigarririk egiten Ez dakit, jo, agian, hola, atentzioa izugarri, ba, argi dago izan ditut taldekideak, ba, bueno, kotxe, garestiak erosi dituztenak, eta bueno, izugarriko festak egin dituenak, nik ere bai. Bai, eta, beste batzuk zaletasun erlojuetan dituztenak. Baina, bueno, ez dakit, agian, futbol munduan ikusten digunarekin alderatuta, ba, bueno, nik uste dut, xumeagoak edo ez dakit dan, ba, bueno, ez da, diru kopuru berdinak ez dira irabazten ere. Baina, bueno, agian ondo kostatutako dirua delako, ez dakit. Bai, bai. Hori horrela pentsatu nahi du behintzat, ez? Agian, ba, bueno, ba, bueno, zentzuz edo, bueno, kapritxo horiek, ba, bueno, gehiago pentsatzen direla, pentsatu nahi dut. Vale, ez ondo. Edo, ba, txirrindulari baten kapritxotan gastatu, ez? Kotxea baino nahiago izaten dugu, ez dakit zenbat bizikleta, eta Orain gravelekoa, eta igual gravelekoa Ba, baina, bueno, taldeak halakoak uzten ditu, Bai, nik uste gaur egun ja aldatu dela mentalidade hori, ez? Baina, bueno, kasu horretan, bueno, profesionala zarenean bizikleta arazorik ez duzu edukitzen, ez? Horregatik. Ez. Gravelekoa, ziklokrosekoa eskatu ezkero talde, bueno, Bai, igual ziklokrosekoa esango dizu, a ber, zer nahi duzu egin horrekin? Zertarako den, ez? Baina, bueno, gaur egun gravelak eta bai, industriak gravelakiko bultzatu duenagatik nik uste dut gaur egun taldeek ez dutela inongo arazorik jartzen, ez? Talde batek, bizitza guztian ziklokrosa ez baduzu egin eta, ez, negu honetan kapritxoka ziklokrosa egiteko, ba, esango dizu ez, ez. Bai. Baina, bueno, zure gazte denboran egin baduzu eta bueno, zure, urteroko prestakuntzan erabili duzu, argi badago inongo arazorik ez dizula jarriko, ez. Bai. Bo, argazkiaren arrazoia da Wilco Kelderman zentzu horretan formala omen da, ez omen du kotxea ere luxuzkoa, ez dela ertetzen, horrelako kontuak. Hurrengo txirrindulariari egingo diogu paso, hain zuzen ere Tyler Hamilton. 2000garrengo urtera itzultzen gara, eta Criterium Dauphine, laugarrengo etapa Mont Ventoux amaitzen da. Zeu seigarren izen eta sailkapen nagusiaren lidertza eskuratzen duzu. Azkenean bigarrengo postu batekin, Lance Armstrongen aurretik, baina Tyler Hamiltonen atzetik. Ze oroitzapen dituzu, Dauphine hartaz eta Mont Ventoux bezalako mendate tzarraz? Oroitzapen hobia daukat, erlojupekoan, bai. Oso ona egin nuelako ere bai. Horregatik negon, aurrean, eta oroitzapen ona daukat, Ventoux egunean ere bai. Ba, bueno, Dauphine erabiltzen genuen garaietan ia txirrindulari guztiek ba, Tourrera ondo iristeko. Agian gaur egun bai Dauphine eta Suiza artean ba, aukeratzen du jendeak, ez? Bai. Baina garaietan Dauphine zen. Eta momentu bezalako mendate txar batean gogoan dut, Xaleorren artera iritsi ginenean, ba, bueno, favorito guztiak han ginen, eta, bueno, errezena edo, bueno, bigarrengo parte hori datorrenean, ilargia ematen duen parte horretan, ba, Lance gurpiletik geratu zen. Eta geratu zenean, ba, gogoan dugu, Julian Gorospek esan zidan, geratu dala, eta venga, topera, eta, bueno, lidertza eskuratu nuen. Baina, bueno, lidertza, segundu gutxigatik, eta Hamilton eta Lance, atzean izan da. Gogoan dugu hurrengo egunean, holako mendate txar bat, ez zan, mendate batean, ba, bueno, bat bestea, eta, bueno, halako batean, ba, bueno, bati juten utzi behar izan niola, eta Hamilton jarri zen lider. Hamilton, aski ezaguna sufrimenduagatik. Ikusgarria izan zen nola turrean klabikula bi lekutan hautsi, benda jarri, eta laugarrengo postuan bukatu zuela. Zerbait hautsita saiatu zara zu zerbait egiten, edo benetako minari segika, edo Ni, ez dakit, tur horretan, osea, argi dagoena erorketa eta bueno, golpe handia jaso zuela. Baino amerikarrak, dira ere bai, ez? Eta gustatzen zaie holako epikoa, eta ni, bueno, oraindik duda dauzkat, ez? Puskatuta zegoen klabikula hori. Zergatik, bueno, Ze, klabikula lepauzta ja puskatu duen denok esango dute, osea, eske, Horre, esoa eroitzen da, eta horrekin ezin duzu indarrik egin. Altxatu ezin duzu. Bai. Osea, horrenbestez argazkiak ikusgarriak dira, Bai, hori da, baina eta fisuran bat edo egon liteken, eta Arpitzadura, bai, hori da, hori da. Bai. Eta hemen dator, harrituta eta barregura sartu zaidan momentua, izan dela dopina. Tyler Hamiltonek dopina eman zuen, baina prentsaurrean garbi esan zuen, lehenengo kasuetakoa izan zen odol transfusioagatik. Eta oso, sona handia izan zuen zergatik edo nola. Berak garbi esan zuen dopinaren kasuan edo odol hori zeramala bere amaren sabelean, bere anaia bikia hil zelako, eta anaiaren odola jaso zuelako. Horregatik zituela Ba, ez dakit oso estranbolikoa, ez dakit nola esan. Bueno, argumentu oso, ez dakit, sinistekoak. Hori izan zen, eh? Ba, prentsak asko puztu zuen gaia, baina bai, epaiketak eta izan zirenean garbi geratu zen, ez zela fundamentuzko argudioa eta biologikoki ere ez zela posible, ba, bere bikiari xurgapena egitea eta horrenbestez. Bi odol, baina behintzat aitzaki. Bai, argi dagoena, bueno, garai horietan, urte, bueno, beltzak txirrindularitzan urte beltzak izan zilala eta bueno, zorionez, bai txirrindularien aldetik, taldeen aldetik, antolakuntzen aldetik, ba, nik uste dut bide egokiak edo, bueno, behintzat, nolabaiteko lege egokia jarri zirela eta, bueno, bidera, onera egin duela txirrindularitzak, ez? Gaur egun ere, bueno, beti ere, sortzen dira, halako dudak edo, Baina, bueno, alde urte haiekin konparatuz nik uste dut, txirrindularitza gaur egun, ba, bueno, oso ondo dagoela alde horretatik, ez? Presioa nabaritzen zen dena susmopean, Bai, dudarik gabe. guztiak hor, garaipen bakoitzaren atzean. Batez ere, kontrakoa demostratu behar zelako, ez? Ah, bai. Agian, bueno, no, gaur egun, ba, bueno, alderantziz da, ez? Ba, bueno, nolabaiteko duda baldin badago, zergatik, ez? Eta argumentuak jarri behar dira mahai gainean. Kasu horretan, Erruduna zara. Hori da, buelta emanda zegoen, ez? Eta, bueno, baina, bueno, arrazoiekin ere bai agian, ez? Nolabaiteko, ba, asko ikusten zirelako eta bueno, horri dudarik ez dago. Bueno, normalean asko direnean, ba, bueno, dena generalizatu egiten da, ez? Bai. Bale, Tour gizona zara, buelta ere 12 aldiz, baina Giroa ze hitz egin dugu, 2005garrengo urtean korritu zenuen, hain zuzen ere, eta amaitu, beraz, hiru handiak egindakoa bazara. Ze oroitzapen dituzun ere, aipatu ditzazkezu, baina batez ere garailea belatza. Paolo Savoldelli. Bai. Orduan, tur hau bera garaile, zuk ere amaitu da, oroitzapenak. Ez dauzkat hola oso onak, ez? Gogoan daukat, Igor Antonek egin nuela, Ba, ez bueltatzeko, ez? Bai, hori da, Hori, ez? bai, nik hitz onik baldago Eta batez ere horregatik, ez neukalako sentsazio onak inoiz maiatzean. Eguraldia ere, giroa normalean, egun batzuk beti daude txarrak. Elurra ere gertu izaten da. Eta gogoan daukat beste oroitzapen da, Finestre lehenengo urtez jarri zutela urte horretan. Finestre pasa genuen. Bai. Ah, bai. Eta Giroa ere horregatik irabazi omen zuen. Bai, gero Finestre eta gero esango nuke jaitsi eta hurrengo, bai, bai, Sestieren bukatu zela eta hor jarri zela esango nuke lider. Eta hortik doa galdera, hain zuzen ere, belatzak, jaitsieretan zuen fama oso ona eta Finesten gora 2 minutuko galera zuen. Jaitsieran milimetroz prestatu omen zuen, eta horrela berreskuratu omen zituen minutuak, eta horrenbestez hortik irabazi. Jaitsiera hitza aipatuta, zer dira zuretzat jaitsierak? Ze egia da gaur egun oraindik eta zaletuagoak nahiago dutela mendia egotea, esprinak ere gutxitzen doaz, eta Euskal Herriko 2024ko Euskal Herriko erorketaren ondorioz badago Euskal Herrian, jaitsierak fama txarra edo mingarria. Bai, hala da, ez? Baina, bueno, gaur egungo txirrindularitzan dena hain neurtua dagoenean, jaitsierek ere garrantzia hartzen dute, argi dago. Bueno, denak zerbaitetan ona baldin bazara, ba, zure baliabide edo ezaugarri horiek, onena zaren horretan, ba, bueno, saiatzen zera, ba, hortik, bueno, bentaja lortzen, ez? Eta, bueno, eta Savoldelli kasu horretan maisua zen, ez? Osea, eske diferentzia izugarria zen. Geroztik ere on dira, Samuel Sánchezek ere oso ondo jaisten zuen txirrindularia zen, eta, bueno, beste asko ere bai, baino batez ere bustian markatzen zuen diferentzia, ez? Agian, errepide guztia dagoenean, diferentzia horiek oraindik gehiago zabaltzen dira, ez? Eta berak, bai, bera oso, osea, hor, maisua zen. Egia da orain ez dagoela hola txirrindulari bat esaten duzuna, agian Pidcock edo ikusi dugu sekulako egiten aldapa, baina Vincentzo edo taldetik bereiztu eta ez dakit, eta 10, hamabost segunduko aldea hartu eta hori orain dala urte batzuk gehiago ikusten zen, eske nik uste tarteak aldapa gora ja eginda egoten direla eta Bai, hori da, hori da. Hori edo jaitsieran ere arrisku gutxien hartzera doazela taldeak, hau da goraka espezialistagoak, esprinean espezialistagoak, baina jaitsiera, ba, ahal den neurrian Bai, nik uste dut hortik dijoala, ez? Azkenean, ba, bueno, argi dagoena, txanpona gora botatzen duzunean eta arriskuak hartzen dizunean, batzutan zure alde, gehienetan zure alde etortzen da, baina bueno, batzutan gaizki atera leik ere bai, ez? Baina eta, bueno, arrisku horiek ere neurtzen dira, ez? Eta, bueno, gaur egun diferentziak goraka markatzen dira eta horrelako beharrik ez dago. Bai. Musarekin konparatuz, musean azkenean nik uste jaitsiera badela hor dago bat. Bai. Ondo irten Hori da, hori da. Ondo irten ez gero Hori da. ondo, baina Hori da. galtzeko asko. Bale, Savoldelli, ba, garaile izan zen, eta ondoren, telebistako moto kazetari baita ere. Abgua edo omen zuen esaldi, esanguratsua, ez dakit. Aboi. Aboi. Baina frantsesez pentsatzen. Igual italianoz, algo Ah, italiano izango da. Ah, bale. Ez dakit. Eta, bueno, kasua kasu, hau da, datua edo galdera hemen doa. Bizikleta utzi zuen, eta gaur egun Valserianako Aterpetxe bateko jabe omen da, eta handik bizi omen da. Zuk baduzu inguruan txirrindularia izandakoa gaur egun badituztenak ofizio xelebreak edo hola. Bai, bueno, euskaldunetatik hasita, eh? Lehen aipatu dugu Aitor Garmendia. Nik uste dut txirrindularitza utzi zuenetik bizikleta gainean, ez dakit irudien bat baukat buruan, baino badakit granja bat daukala, osea, abereak ditula eta bueno, eta lore bat ere bai, eta bere ogibidea hori da. Bai. Eta orain burura ez zaizkit gehiago etortzen, baina bueno, ziur, Martxo Bruseguin, bodega badauka. Bere, gainera, izen euskaldunarekin, zeukan ardo botella, Amets izenarekin. Ah, bai. Eta berak harakin jarri, Amets, zeukan, bueno, bera Euskal Herriko halako kontaktu bat zeukan, eta beti gustatu zitzaion izen bazen, gainera, esan nahia bazekien, eta bere botellari Amets jarri zion izena. Bai, bai. Bueno. Bai, Ora bai. burura etorri zaizkidan lehenengoak, bai. Astarloak badakit Ermuan taberna bat baduela, Irizarrek ere Hori da. Goxokei, osea, goxotegia, eta bai. Bale, hurrengo buelta, 2000garren urtea, zure lehenengo buelta, hitz egin dugu, 23 urterekin, eta 10garrengo postua. Horrenbesteko ezustea edo benetako sinesmena zein zen, zeneukana hasi aurretik eta nola amaitu zenuen? Ez, ba, bueno, batez ere zure burua, 3 astetan, nola joango zen ikusteko gogoa, ez? Nik banekien eta nere inguruan bazekiten, ez? Zerbait banitzen txirrindulari, erresistentea nintzela. Baino behin ere ez nuen, beti 5 egunetako itzuliak egin izan nituen, ez? 3 asteko itzuliak behin ere ez. Eta bueno, ikusi behar da, ez, baten gorputzak nola, baina bueno, zorionez ondo erantzun zuen. Eta nik uste dut gainera zure kirol bizitzarekiko lehenen egiten duzun itzuliak importantzia handia daukala. Batez ere, nik uste dut, eta gazteari asko, gazte askori izan diot, ez? Ba, taldean koinziditu dutenak eta o berarekin, gela berdinean lo egin dudalako. Hor kriston garrantzia dauka nere ustez lehenengo itzuli handia bukatzeak. Bai, eh? Asko ikasten delako, osea, gehien ikasiko duzun urtea hori delako, ikusten delako, ba, bueno, zure gorputza noraino iritsi leiken, zenbateraino deken, dan kapaz, ba, bueno, nekea, kudeatzeko edo, bueno, jasateko, eta ikaspen asko egiten dira lehenengo urte horretan. Bai. Beraz, pausa isaz, arkatza eta papera, eta Kriston importantzia. Euskara ulertzen badu. Bai, bai. Bai, ba, kasu honetan garailea izan zen Bejar, Salamankako herriko, Roberto Heras. Bai. 4 buelta irabazi zituen, eta, aipagarria argazki hau. Zergatik, ez omen zuen apenas mikrofonoaren aurrean hitz egiten. Gizon isila omen zen, nahiz eta gero mendian guztiak isiltzen zituen, baina apenas hitz egiten zuena. Zentzu horretatik, zenbat esan dezakezue zuek lasterketa aurretik, lasterketan zehar mikrofonoaren aurrean, edo zein izan da zuen erlazioa mikrofonoarekin? Bueno, ikusi behar da ere bai asko aldatu dela, ez? Bueno, kazetaria eta txirrindularien, edo kazetaria, edo kazetariak, edo, bueno, prensa eta txirrindularekiko, harremana esango genezake, ez? Gaur egun, etapa aurretik ere, bueno, mikrofonoak dituzu, edo, bueno, kazetaritza egiteko ere oso zabala da, ez? Eta ondoren ere bai. Garaietan beti kontaktua zegoen, ez? Zuk beti kazetariaren aurrean zinen, eta, bueno, galderak egiten zizkizun, gaur egun telefonoz, internetez, mila erara. Norberak aukeratzen zuen, ez? Eta norberaren izakerarekin ere garrantzia handia dauka horrek. Roberto gaur egun ere horrela da oso, Bai, eh? bai, isila da, eta, bueno, hitzak asko neurtzen dituen, mutila da. Eta, bueno, nik uste dut horretatik dijoala, ez? Bueno, nik uste dut euskaldunak ere beti izan garela, ez? Pixkat, bueno, hau kasu honetan ez da euskalduna, baina bera Euskal Herrian, formatutako txirrindularia da. Vale. Bai, bera aitak, inguru hauetan ez dauka gogoan, baino, gasa edo elektrizitatearen enpresan baten egiten zuen lan, eta, horregatik Kafe Fortaleza taldean ibilitakoa da. Bueno, Miguel Madariagan, afizionatu mailan eduki zituen taldeetan sortutako, bueno, formatutako txirrindularia da, eta nik oker ez banago Kelmera pasa zela esango nuke. Bai, lehenengo urteak eta gero txirrindulari handia izan zen. Bale. Hala da. Galdera, nik uste dut galdera erresa, txirrindulari zale edo txirrindulari batentzat, baina Zein da, mendia? Kartela, nongoa da? Bejarren hori, ai. Ez, errezagoa da, eh? Hoi Angliru, Angliru. Angliru da, hoi da, Angliru da. Angliru da. Angliru da, hain zuzen ere, ba. Harritu egin nau, Bai. pegatina eta ez dagoela jarrita. Igual hori jarri zuten egunekoa, ze. Ah, ez, iarekin egin berri dut Roberto Heras jartzearena, eh? Ah, bale. Osea, Ah, bale. Bai. Hain zuzen, Ez que Angliru. Angliruko kartela, Bai. dago Bai. Da, pegatina. Ah, bale. Ez, hau, hori, Angliru dago gaur egun ere, baina kasu hontan Robertok, ba, Anglirun izugarriak egiten zituen, eta berak ere argi zioen, nire gorputzak bueltan funtzionatzen du, eta turrean ez. Orduan hori, Angliru mendatea. Sufrikarioa. Nik gogoan daukat, eta gainera, etxean, denbora asko ez dela, bueno, mahai gainera etorri zen, bueno, ba, eza bat izan zen, tema bat izan zen. Gogoan daukat, lehenengo, itzuli horretan, igo genuela. Eta gainera ikustera joan nintzen. Abuztuan, lehenago, uztailean edo. Ah. Gainera, gaur egun ere, emaztea den, emaztearekin joan nintzen. Eta gogoan daukat behian egin nuela, eta garai hartan ez zegoen gaur egun bezalako desarrolloak. Gogoan, 53, 39, hori geneukan, eta, entrenatzeko bizikletan, 23, ez dakit ba geneukan, 21 edo 23. Eta meritoa ez zeukan horrekin igotzea haua, zergatik. Angliru, leheno pista bat zen, mountain bikeekin igo zeuden, da asfaltatutako mendate bat da. Fama handia hartu du oso gogorra delako, ez? Eta, gogoan daukat urte haietan, ba, bueno, taldeek ahal zuten egiten zutela, ez? Lehenengo aldiz igo genuen, nik uste hiru platoekin igo genuela mountain bikeetik hartzen ziren, bielak eta platoak, zergatik gaur egun bezala ez zeuden 36a eta horrela, gero konpaka gerogo atera zen, eta bueno, komplikatu zen mekanikoentzako bai, ez? Etapa hori iristen zenean aldaketa handia egin behar izaten zituzten gauean, ba, hurrengo egunean bizikletak prest edukitzeko. Eta gainera komplikatua zen. Kateak ere cruze handiak egin behar zituen, kontuz ibili behar zenuen katea bera erori gabe, gaur egun gertatzen dira holako gauzak, gaur egun txapel berezi batekin ikusten da, eta burua iguala, harrigarria, baina harrigarria zen orduko. Bai, hori da, hori da. Bai, bada mendate bat, hara joan behar zarela, ez, ikusteko hor dagoen aldapa, igual telebistatik ez da hainbeste Ez, ez du justizia egiten, ez? Baina behin han egon da eta nik bizikletan igotzen saiatu nintzen, igo nintzela goraino, baina azken zatixa Bai, mantxo edo Ez, hanka lurrian Ah. Eta etapak ikusten duen ikusten da, ez? Bertan ez du estrategiak eta funtzionatzen, ez? Osea, bakoitzak bere erritmoan egin beharreko, esfortzu berezia egiten badituzu, gero, ordaintzen dian, mendate bada. Bai, eta gainera, ba, ematen du ezetz, baina aurretik zatoz, kordal edo kobertoria edo halakoren bat igota, eta ematen du horiek txikiak direla eta txikiak ez Euskal Herriko mendateekin alderatuz, ba, kordal bat gorla igotzea Eta gero honekin kolpea, bai. Bai, hori da. Eta honekin azken, Bale, eta Robertokin amaitzeko, aipatu behar, omen dela gaur egun bakarrenetakoa, bakarra ez esateagatik, Grand Tour bat irabazi eta hortaz gain ultra trail bat ere irabazia duena. Errioxako ultra traila irabazi zuen eta etxetik dator kirol hau ere, ze justu guk Azpeitian bertatik bertara bere anaia Miguel Heras ikusi genuen Domusa irabazten. Ba, bai, azkenean motorra barruan dago, ez? Eta Motorra, bai. motorra, ba, bueno, trantsizio hori egin ezkero, pedala eragiten edo, bueno, edo korrika nik uste dut azkenean barruko horrek funtzionatzen badu, bietan egin leikela ondo, ez? Ziklokrosean dabiltzan honek hasten badira, Van der Poel eta Van Aert hasten badira orain korrika horrek ere sekulako markak egiten. Bai, eta ikusi ditugu, ez? Neguan, erdi maratoiak edo behintzat edo jarrituzten entrenamentua jartzen, bizi ibiltzen dira, korrika ere ondo egiten dutela, ez? Bueno, hurrengo txirrindularia esango dut, aski ezaguna, ze ziurrenik zure lehenengo korrika lasterketak bere aurka egin zituzenerako. Etxean, nor zen hobea? Bizikletan, eta nork esaten zuen zela hobea. Bueno, ba, nere anaia noski. Nere anaia eta biok, bueno, gu Usurbilen, bueno, bueno, auzo batean bizi ginen eta bageneukan kilometro eta piko goi-gora bat. Ados. Nik uste dut ez zela egongo entrenamentu egun bat, Ez genuena sprint bat botatzen beti Goieri. Bai, eh? Ni zaharragoa nintzen eta normalean, bueno, batez ere gazte denboratan da neri tokatzen zidan, baina bueno, ziur asko irabazi zizkidala, ez? Eta baina bueno, askotan beti nahi gabe ere bukaeran beti sprinta botatzen genuen. <laughs> Bai, azkenean, ba, begira, pixkat hortik zijoan, guztia alde batetik zen leial izan zela bai anaiari eta bai Euskalteleko kolorei, ze urte guztiak laranjaz egin zituen. Gero nahasten al ziren jendea edo. Bea ni baino altuagoa da, eta bueno, badau, morfologikoki bazegoen, baina bueno, badaukagu halako antz bat, ez, aurpegian, eta baina bueno, batez ere bera altuagoa halako, ez, bueno, hola, ez. Eta gero Gehitzea nahi egin dauen arazo hori ez dago. Ez, Batzutan ematen du bata kendu eta bestea sartzen dutela lasterketan. Bai. Bai. Ez, eta gero galdetu beharrekoa da, Josebarekin entrenatzen zuen nuen, ba, ontxe erantzun duzuna, eh? Benetako entrenamentua zen edo gehiago zen anai arteko lehia bat? Ez, bueno, elkarrekin entrenatzen genuen, etxean ginenean eta, bueno, lasterketetan ez genuen koinziditzen, bueno, bakoitza bere aldera, ez, baina, bueno, gero ni Zarautzera joan nintzen bizitzera eta hala ere elkarrekin jarraitzen genuen, ez, beti elkartzen ginen eta gero entrenamentu egin, ez, eta, bueno, niretzako ere, eta berarentzako, baietz pentsatu nahi dut, ez, bueno, hori privilegioa da, ez, anai bat eukitzea, lasterketa asko, ba, bueno, normalean taldekide bat izaten duzu, baina, bueno, taldekide aparte gainera anaia baldin bada, errazagoa dira gauza guztiak, ez? Bai. Bai bidaiatzeko orduan, bai, ba, konbibentzia hori, ez? Hoteletan eta ordu asko pasatzen dira eta dena errazagoa da. Bai, alde horretatik zegoen galderak, ze azkenean berak ere bere lorpenak egin zituen, hau da, Etoile de Bessègesen 2004an hirugarren geratu zen, ia-ia txanpaina, eta hori, hemen ikusten da nola, hala, bere argazkiak. Azkeneko argazkiak kostatu zait topatzea, baina polita da, eta galdera batekin amaitu nahi dut anaiarekiko, da hemen bai, hirugarren, gainontzean morrontzan ibili zen, orduan, anaia zer zenuen? Gregario hobea edo anai hobea? Anaia hobea, dudarik gabe. Eta gaur egun ere bai, ez? Ni beti, bueno, gero berak ja txirrindularitza utzi zuenean eta bueno, bizitza normalera bueltatu zenean, eta gaur egun ere berdin jarraitzen du, ez? Berak gehiago deitzen dit, nik berari baino. Vale. Eta ia egunero da hori. Eta, bueno, beti izan da, ba, bueno, bueno, hor atzean dagoela beti, ez? Eta hori, anai bezala gauza handia da, ez? Tipo handi bat da nire anaia. Bai, ondo erantzun da, ondo erantzun da. Bo, hemen handitasuna ere, zuk esan duzuna alturaz ere, basta ere, anai zaharra gainean. Eta bai. Bale, jauzi egingo dugu hurrengora, eta hain zuzen ere da 2023ko, osea, bai, 2023ko, turra. Kasu honetan, 23 ez. O, 2003, bai. Hiru. Hiru. Bale, 2003ko turra, Lance Armstrong. Zer zen Lance Armstrong urte haietan txirrindularitzarekiko? Galdera igual, bai, motza bezain zehatza. Bai, agian ba, amerikarra izan da. Bueno, ba, zeukan historiarekiko, ez? Osea, minbizi bat gainditutako pertsona bat, eta nolabaiteko, ba, bueno, figura bat edo sortu zan ere bai, ez? Eta gero, bueno, ba, lortu zituen, gauza guzti horiekin. Ba, bueno, nik ez dut ikusi txirrindularitzan, gaur egun ez bueno, ba, ikusten da Pogacarren inguruan, ba, jende asko dabilela, ez? Baina, bueno, agian bea izan zan lehenengotarikoa, ba, bai marketingeko jendea, ez dakit, nolabaiteko, izar baten inguruan behar diren, ba, jende guzti hori lehenengo aldiz txirrindularitza ekarri zuen, tipoa, ez? Bai. Eta, bueno, batzutan agian ematen zuen, bai, prentsarekiko eta, jendearekiko, ba, oso, ez dakit, nolabaiteko, ogro edo moduko bat zela, ez? Baina, bueno, lehenago aipatu dut, ez? Ni berarekin bizitu nuena taldean eta nerekiko nolai, bere konportamentua nola izan zen, nik ez daukat bere kontra ezer esateko, ez. Baina, bueno, ulertu dezaket ere, ez? Bai. Ba, bueno, ba, bai, prentsari batzutan nola, tratatzen zion, baina, bueno, aurretik ere seguraski zerbait egon zela, ez? Bera hola, Holakoa izan. erreakzionatzeko, ez? Eta, bueno, eta batzutan txirrindularirekin ere bai, ikusi dugu Galdeanoren kasua. Baina, bueno, gerora ere beste txirrindulari batzuekin egin duen gauzak nik uste dut, Txalotzeko modukoak direla, ez? Hor Jan Urretxu ikusten dugu eta bueno, denok ezagutu ditugu Jan Urretxen ordu bajuak edo esan genezake, ez? Eta bueno, berarekin nola jokatu duen eta nola berreskuratu duen gizon hori bizitzarako, ba, bueno, nik uste dut txalotzeko modukoa dela, ez? Bai. Ez, nik banuen hor galdera bat, ez? Denok dakigu nola bukatu zen Armstrongena eta dopingaren kasua, eta agian bada, ez? Kirol munduan egon den nolabait esatearren iruzurrik handiena bezala pasatu da, ez? Historiara, baina bera lehian zegoen garaian, claro, gaur egunekoekin alderatzea oso zaila da, baina turrera erakarriko zuen jendea, 81. hamarkadan baino jende gehiago ez dakit nabaritu ote zenuen turrean. Ez dakit jendeak miresmena edo bera txirrindularitzan ari zenean bazeuden ja zurrumurruak. Eta ez dakit jendeak miresmenez, ba, edo denetik zegoen pixka bat, bere aurka zeudenak eta bere oso alde zeudenak, ez dakit hori. Baina, bueno, honi nik uste dut gaur egun ere bai, Tadeirekin, agian bea, bueno, publikoakiko badauka ba, konektatzeko erraztasun bat, ez? Agian Lancek ez zeukana, ez? Eta, bueno, agian hor alderaketa bat egon liteke. Baina, bueno, Lancekin nik gogoan daukat, autobusera igo eta batzutan sartu eta inpaktatu egiten zuen. Nik igual Robbie Williams aurkitzen zenuen han autobusean, Bai, ekartzen zituen bere lagunak zituen Hollywoodeko izarrak eta nolabait bikote bezala Sheryl Crow kantaria izan zuen eta autobusean zinen erdi biluzik eta hua igotzen zen han gora, ez? Eta, bueno, ba, nolabaiteko Hollywood moduko garaiak ere bizi izan genituen hor. Baina, bueno, ez dakit nolaino, no, nola joan naizenean urrutira, ez? Baina, bueno, nik uste dut, bai, bazegoen holako puntu bat, ez? Baina, bueno, agian amerikarra izan da eta bueno, sortu zen nolabaiteko figura bat, esan dudan bezala, ez? Eta dena irabazten zuena eta badaukagu halako joera bat ere bai, ez? Batek dena irabazten duenean, ba, nahi dugu kontra egitea eta zerbait ezberdin ikusi, ez? Eta gaur egun ere Pogacarren gertatzen da, ez? Bueno, hain errez irabazten du, jo, baina ez dakit gehiegi da, halako eztabaida bat ere sortzen da, ez? Gu adibidez, Aimar, izan ginen Milan San Remo bertan. Poggioan eta oroitzapena baditut aurreko asteetan ere zen Pogacar izango da gai hor irabazteko. Ah, ziurtzat ematen duzu beste guztietan, baina hor bai, horrez, eta horregatik azkenean jendea zaletzen da, eta jendeak Hori da nik uste aldaketa nagusia. Dena aipatu duzu, bueno, Armstrongek irabazten zuena turra zen. Bai, hori da. Gero mila lasterketa zen eta berari bostak hola edo turra zen bere helburua eta Hori turrerako egiten norbera nola den. Bere entrenamentu eta trikimailuak dena. Hori da, ez? Turrera Norbera begira. nolakoa den nik uste dut, garrantzia handia daukala, ez? Eta, bueno, Tadeiekin eta gaina goraipatzekoa da, ez? Tadei bezalako bat gero bizikletatik kanpora nolakoa den, nik txalotzen dut, ez? Berak, ba, bueno, ordu asko jarri behar ditu, txirrindularitzatik kanpoa, ba, bai denen gustura egiten, geratu, sinatu, umetxoari bidoia eman. Denok ikusi ditugu irudiak, ez? Bilbao, eta Ia mexikarra de, adoptatu dute. Ba, bueno, ba, Del Tororekin eduki zuen detaileagatik eta gero, ba, bueno, ba, rodilloan zebilenean bandera hartu eta konektatzeko baliabide horiek ere baditu eta nik uste dut, ba, bueno, denon gogoko etortzen dela, ez, bai. Bai, gira, turratz hasi eta azkenean beste guztia aipatu dugu, eh? Hau zan, gogoratzen naizela edo irakurri du behintzat, ze jaiotan nengoen, baina urte gutxi nituen, 2003an. Ez, hori zoroa izan zela, zeren txakur bat, tartean erorikoak, gero beroa ere esan duguna, 40 gradutik gora, eta hor ikusten dena. Haimar Zubeldia bosgarren, Iban Mayo seigarren, eta lehenengo, ba hori, Lance Armstrong, baina, guzti honekin. Bai, eta gainera, agian gehiena kostatu zitzaion turra izan zen, ez? Eta gainera gero Luzardieneko etapa hori, ez? Bueno, habituallamentuko publikoak zeukan batekin, trabatu zen, Iban bere gainera erori zen. Poltza txuri hori. Itxoin Hin zitzaion, komila artean, bai, pixka bat, ba, bueno, ba, azkenean Urritxekin ari zen, ba, tur hori, disputatzen, eta baina ordura arte hortxe zeuden, ez, segundu gutxitan, eta etapa horretan erabaki zen, gero 40 segundu inguru atera zizkion, Iritsi zen bezain pronto bueno, erasora jo zuen eta bueno, bera iritsi zen. Baina, bueno, hola, tour beroa izan zen, aurtengoa ere aipatzen ari gera kriston beroa. Bosgarren amaitu zenuen. Idatzita du, 40 gradu inguruko. Gogoan daukat gau batzuk burua terrazatik kanpora, gelatik kanpora atera eta egin nuela lo. Osea, tourrean hotel batzuk, ba, bueno, gaur egun nik uste dut hobetuko zela, baina bueno, garai haietan aireko ukitua ez zegoen hotel guztietan. Bo, eta bosgarren izateko arrazoiak, Paris-Paris prologoan hirugarren, eta Auxere, o A3, Domaines. Domaines, bai, hortan ere hirugarren. Bai, eta hor gainera irabazteko hankak izan nituen, ez? Gogoan daukat erlojupekoa eta hurrengo eguna batzutan konplikatu izaten da, hurrengo eguna ere bai, ba, hankak arraro somatzen dituzulako, eta Carlos Sastre irabazi zuen etapa hura aurreko mendatean, baina, bueno, hau Urrets bakarrik izan nuen, ez? Talde nagusitik aurretik eta ba, bueno, gertu ikusi nuen burua hor ere bai, bai. Hor badut galde bat, ez dakit, bustiko zaren, hor 7 tour, garailerik gabe ageri dira. Bai. Ez dakit zu zeren aldekoa zaren hor, garaipena bigarrenari askotan normalki, halako kasutan bigarrenak du, Bai, hori da, baina garaipena, kasu honetan hutsik daude. Hor ikusten dugu, ez? Euskal Herriak garaipenen bat edo Belokiren garaipenen bat izango luke, kasu horretan, bigarrenari emango baliote. Nik beti esaten dut, historian ez da gertatu hori, bakarrik ikusten dira, hutsuneak, ez? Eta, nere kasuan bosgarren dago ere bai. Osea, benetan kenduta baldin bago bat aurrerago, eta nik beti bosgarren izan dut, nik uste dut Ah, bai, Claro. Ez, hori beti erantzunda dago. Eske, badago hor, ez? Bai, bere izena ez dago, baina hutsunearekin bere presentzia, Bai. Bai. Hori da. Mundu guztiak nabari du, ez? Hori da, hori da. Bai, ze ia jarri dute podiumetik laugarren izango segundura dira. zu. Eta ez, esandakoa berez Hori da, bosgarren zinen, eta hori dana. Bale, salto egiten dugu 2003tik 2009ra. Astana aipatu dugu hasieran, eta hor ikusten da Haimar Zubeldia, Lance Armstrong eta garaile Alberto Contador. Non, mikrofono aurrean, zuk ere esaten duzun, nik taldearentzat egiten dut lan, baina Alberto Contador ikusten dut Lance Armstrong baino Bai, eta dudarik gabe, guk taldean, ikuste genulako. Gainera hori izan zan, urte hori izan zan, Lance bueltatu zen urtea. Bai, eske Urte bat edo bi, erretiratu ondoren. Eta gainera nik sinatu nuenean, Johan Bruyneel taldea zen hori, nik sinatu nuenean, Lancek oraindik ez zuen, azalera eman edo anuntziatu, itzuli egiten zela. Bueno, nik, baneukan ilusioa, ba, Johan Bruyneel talde batean egoteko, aukera sordatu zen, eta bueno, hor Alberto eta, bueno, Albertorekin, erlazio ona neukan, eta bueno, horrela atera zen. Baina, bueno, nik uste dut txirrindulariok argi geneukan, Alberto, bueno, hanka hobeak zituela, tour horretan. Claro. Bai erlojupekoan ikusi genuelako, baina, bueno, gero talde bezala pentsatu behar da ere bai. Albertok, erabaki, txarrak ere hartu zituen, tour horretan. Bueno, eztabaidak izan genituen autobusean. Importanteena zen, bai Alberto eta ahal baldin bazen gehiago ere edukitzea, podiumean. Gogoan daukat Klodenek ere lan asko egin zuela, ez? Beraientzako, ez? Azken gizona zen. Eta etapa irabazteko aukera izan zuen, gainera esango nuke, Morzinen bukatzen zena, eta Albertok erabaki bat hartu zuen, bost zijoazen talde batean, erasoa jo zuen, Schleck anaiak joan ziren berarekin, eta geratu zen bakarra Kloden izan zen. Taldekide bat geratu zen bere erasoan. Erabaki horiek esan nahi dut, ez? Baina, bueno, garrantzitsua da, urte horretan, ba, lehenen eta hirugarren, taldekako erlojupeko irabazi genuen, Albertorekin hiru etapa, bueno. Baina, uztailak 6an, talde bezala pentsatzea esan duzu, eta nere uste apalean behintzat zuk ez zenuen pentsatu. Zeren Contadorrek irabazi arren, Cavendishek irabazi zuen etapa batean, Contador atzean geratu zen, eta hor ikusten duguna da, Abaniko Aimar bera abanikoan aurrean, Bai. Lance Armstrongegatik tiraka. Lance sartu zen eta Popovich, sartu zen ere bai. Eta, baina bueno, horrek eragina izan zuen gero Lance podionean egoteko. Vale. Albertok berdin-berdin irabazi zuen. Ke onera hartu Baina, bueno, tour hasiera zen. Baina, bueno, ez dakizuena da, nik, bueno, gaur egun ingelesa nahiko ondo egiten dut, baina garai hartan ez hain ondo. Ados? Popoichek erdaraz egiten zuen, eta bi, hiru edo lau aldiz galdetu nion, benetan tira behar deula? Esan nahi ziur, osea, ze ba, lehenen unean ez ginen pasatzen, baina bueno, gero momentu batean ja tarte egin zenen, ba, erabaki zen, baina nik hiru edo lau aldiz galdetu nion Popovichi, esan benetan ondo tira behar dan, edo azkenean dudak baituzu, segituan ikuste da, ez, baina bueno, Alberto ez dago, Alberto da gure liderra, hemen ez dago. Horregatik, bai. Horrelako kasuak egon Bai, ziren. da horrekin da, azkenean da tur horrengatik. Eta kazetariei nolabaiteko morbo bat eta sortzen zion, ez, garai hartan, ez, bueno, ba, nolabaiteko gauza, bueno, jakin nahi hori, ez, Ze ari da gertatzen eta Astanan? mila aldiz galdetu didate autobusean izan ziran gauzak, eta, bai, eta muturrekoak eta dena egon ziala, nik ez nuen horrelakoak ikusi, baina bueno, ba, azkenean Real Madrilen bezala, ba, ez? hori da, ez, horretatik ere bizi gara, eta bueno, zerbait, bueno, ba, berezia o diferentea nahi dugu ere bai, eta morboak Behintzat zuk ez zenuen esan, Armstrong bueltatzea eta Astana ez zenuen esan, bueno, hemen, turra polita zetorrek, behintzat ez, halako zenbait burutik pasa behintzat, Ja, egiten baina, da, ez, bueno, halakotan. bai, baina, bueno, azkenean, bi txirrindulari handi, biak, karakter oso gogorrekoak, gainera asko txokatzen zutenak, eta, bat zan goraka zetorren gazte bat, eta bestea, ba, bueno, esango nezake, ba, bueno, ja, bukaeran edo ze ona, eta azkenean bakoitzak ere bai hori onartzea ez da erraza, ez? Ba. Eta gazteak beti dauka halako desparpajo bat, eta zaharrak nahi du halako jerarkia hori mantendu ere bai, eta Bai, ba beitu, azkeneko txirrindularitara salto egin aurretik, galdera nahi dutena egin da, zer da berez bi oilar izatea taldean, edo nola dijoaz, negoziaketa horiek, talde barruan edo autobusean, nola joaten ziren momentu horiek? Hoi, argi dagoena da, bueno, ba, hori, direktoren edo, bai, direktoren lana da, ez? Beraiek esaten dutena edo beraiek egiten duten planera ahal den ondoen eraman behar da. Argi dagoena da, beraiek ere, oilarrek ere hitz egiten dutela, ba, ze horietan. Baina, bueno, gero hitz egiten dena, lasterketan ere hori horrela joan behar du, ezin da zerbait ezberdina egin, ez? Vale. Bai, Osea, arau batzuk argi daude. Baina, bueno, nik ulertu dezakete bai, baten jarrerak aldatzeak, ez? Hasieran, ba, zu ikusten zera indartsuena, baina lehenengo astean ikusten dituzu gauza batzuk egiten ari direla, ba, bueno, agian zuretzako ez dira lanak onak, ez? Eta urduri jartzea normala da. Eta, bueno, baina, bueno, importantea da bukaeran helburu horiek lortu ahal izatea. Bidea, ba, bueno, ahal dan ondoen, eraman behar da. Bueno. Azkenean txirrindulariek ere badute bere hitza, ez? Bai. Azkenean, desadostasunak egon daitezke. Bai, badago Bai, erraza da txirrindularitzan, zuk hemen aginduak hemendik jartzen ditu, Bai, baina eta askotan denoi eroritzen Hoi da. zaigu, ez? Bai. Eta Bai, a ber, nik kadetetan lortu dudan kopa bakarra, eta hau hola botatzen dut primizian, izan zen, entrenatzailearekin izandako, esan ez nion, haserre alde baten ondorioz. Hiru ginen kadetetan, bigarren mailan, bigarren urtean, biri esan, Arrasateko lasterketan, tarteko helmuga Bai, lutxa, borrokatu borrokatzen. behar zela, beste biei esan, niri ez, Ja. Eta hor. eta hor, esan, ba, Oain bai. Ba, tarteko helmugan nik eraman behar dut, eta eraman nauen. Eta ez, beste ezer ez dut irabazi. Eta azkenean be hortik be sortzen dira, ez? Bai, azkenean txirrindulariak bere kabuz Bai. Direktore batek, ba, bueno, bai, estrategia montatu behar du, baina, bueno, gehien bat eta bueno, batez ere World Tour taldetan, pertsonak kudeatu behar ditu. Bai. Ere bai, ez? Azkenean, ba, enpresa bat daukan, jabe baten, Bai, hori. nagusi baten kasu berdina da, ez? Pertsonen kudeaketa, eta hori da, mundu honetan dagoen gauzik zailena. Bai. Eta hori ahal den ondoen egitean da sekretua. Eta, ja jauzi egingo dugu, azkeneko, txirrindulari. Bai, luzatu gara. Eta laugarrena anaia izan bada, zortzigarrena ere gertuko bat. Markel Irizar. Bai. Orduan, aipatu nahi dut 2011garren urtea. Andaluziako itzulia irabazi zuen. Eta hemen, Goienak badu titular polit bat, nire zuzentzaileak egindako, eta botako dut, Sergio Azkaratek, ba, bola prisaka esan zioten, albiste egin behar zuela, Andaluziako itzulia irabazi zuela, segundu bategatik edo irabazi zuen, ez dakit nola, eta jarri zuen Mikel Irizar, punto suspensivos, ole. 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 Eta hori da titularra eta bilatu ezkero hor dago. Hor dago. Ba, zu zortzigarren, baina galdera da gehiago, lehenena, oroitzapenez harago, zer nolako poza da lagunaren poza? Edo nola ikusten da, edo nola bizitzen da bertatik lagun bat, horrelako ondo ikustean. Bai, oso gogoan daukat, gainera erlojupekoan bigarren oker ez nago egin zuen, eta bueno, diferentzia horiekin jokatu genuen, ez? Gero Andaluziako itzulia nola zeon, diseinatuta, direktoreek ikusi zuten, Markelek garaipena lortu zezakela, eta bigarren gunean lortu genuen lehenen zegoen atzean uztea, eta gero eutsi egin genion, ez? Azken momentura arte hor tensioa egon zan, azken egunean ere bazeudelako, halako zailtasunak, ez? Markelen ezaugarriak ikusita, baina, lortu genuen, eta poza kristona, ez? Ikusten duzulako, bai, niretzako ere egin zituelako, ez? Berak, lanen morrontza lanak, eta batez ere taldearekin, eta ez urte askotan, ez? Eta, berarekin, nere anaiarekin ordu asko konpartitu nituen, baina, Markelekin ere bai, ez? Eta beti izan dut broma moduan, nere emaztearekin egin ditut lo gehien, gela batean, baina, bigarrena Markel da. Vale. O ezberdinan. Baina Markelekin da, ez, ordu asko konpartitu dugu, eta, horrelako, garaipen bat lortzea Markelentzako badakit, oso garrantzitsua izan zala, eta igual berantzako ere bai, deskarga bat moduan ere bai, ez? Ez que azkenean, bai, beti lanean eta hori, eta baina, zure eguna noiz da, eta bere tokatu zen bere eguna hori izan, eta ondo kudeatu zuen eta lortu zuen, ez? Eta hori polita da. Bai. Inguruko bati hori gertatzea polita da, eta zu bertan, lehen linean egotea eta hori bizitza oso polita da. Bai, zentzu horretan, hori, ikusi ditut baita bideoak, bere omenaldian parte hartu zuen mm Eta bideo horretatik, azkenean, pelotoian, Alberto Contadorrek garbi zeukan Markelen ezizena, Euskadi Irratia, eta Lance Armstrong edo ez dakit baten batek ere Basque Radio deitzen omen zion. Bai, bai. Eta gero bideoa ez dut aurkitu, baina jakin omen da La Bambarekin ere erakustaldiak eman dituela. Taldetan dan ere sortzen dira, ez? Eta azkenean, badaude pelotoian, gaur egun oso gutxi, baina gure garaian bazeuden momentuak, non, bai, kamarekin edo, ez dakit, jolasean, eta Markel, zerbait bada, badakigu, hitz jari handia daukala, berak ere badaki, hori da garrantzitsuena, eta taldean ere behar izaten dira, ez, horrelako jendea, momentu bajuak asko daude, eta horrelako jendeak laguntzen du, ez, taldearen animoa gora etortzen, eta, ez baita bakarrik talde batean pedalak ematea, ez? Ordu asko bizitzen gera elkarrekin, eta bakoitzak bere rola jokatu behar du, ez? Bai, eta galdera ere, Markel ikusita zentzu horretatik doa. Azkenean 22 urterekin minbizia izan zuen, gero garbi esan zuen nahiago zuela aita on bezala, ezagutaraztea, 20 monumentu irabaztea baino, horrelakoak bota zituen, eta zer erakutsi dizu berez Markelek urte hauetan? Ez, batez ere horrelako gauzak, ez? Gogoan daukat Markelekin eta berei askotan esan diot hori ere bai, ez? Minbizia pasa zuen une horretan, ez? Markel, adinagatik nire anaiarekin gertuago dago, ez? Bai. Uste dut urte bateko diferentzia daukatela. Eta nik baneukan orduan ez neukan nik kontaktu asko Markelekin, ez? Adinean, kategorietan ez genuelako koinziditzen. Eta, Orioko igoera igotzen akordatzen naiz behin neguan, orduan kasko gabe ibiltzen ginen eta, txapelarekin ikusi nola ez, baina Markel izagon, arazoekin abiltzan eta orain ziran eta hilerik gabe zeon. Baina, tipoa bizikletan zebilen, ez? Azkenean bere momentua zan, ez, indarrekin ikusten zanen errepidera ateratzen zan, ez? Eta Markelek bazeukan amets bat, txirrindulari, profesional izatea, hori lortu zuen, eta lortu baino gehiago, ez? Ikusi zenbat urte egin zituen. Eta Eta atzean daukan guztia, ez? Ibilbide oparoa, eta, gaur egun ere bai hor dabil, ez? Bai. Munduan sartuta, bai. Munduan sartuta, gazteei erakusten, eta zerbaitegatik da hori, ez? Bai. Berarengan, doai horiek ere ikusi zituztelako, ez? Edonork ez du balio ere bai, Paper hori betetzeko eta Markel hor dabil. Ez da bakarrik guk hemendik goraipatzea aupa Markel, baizik ere Trek berak ere omenaldiekin, bizikletarekin izan zituen. Euskal Herriko Nils Politt, asko aipatzen ditugu Tim Declercq, Politt eta holakoak, Irizar hori izan da. Baina historian asko gertatu da, eh? Eta gaur egun ere bai. Batez ere gure sasoian, talde handiek ia denek zeukaten euskaldunen bat beraien plantillan. Ez dakit, beti izan dira ondo ikusiak edo bueno, langile... Johan Cruyffek ere esaten zuen, nahi bat zenuen liga bat irabazi, euskaldun bat izan behar zenuela, disiplinagatik edo izaeragatik. Ba, txirrindularitzan hori askotan errepikatu da. Bai. Begira, primeran etortzen zait, ja amaitzera goaz eta, euskaldunak aipatu dituzu, Euskal Herria, eta nola ez, hau nahi nuke aipatu, bukaera bat emateko. Hain zuzen ere da, egunerokotasunean euskeraz bizi garenontzat beti izan da pozgarria aurpegi ezagunak, bai euskararen aldeko keinuak, hitzak egitea, bai korrikan lekukoa eramanez, bai kopa irabazi eta hitzaldiak euskeraz eramanez. Gure kasuan zuei ikusi izan zaituztegu, bizikletan euskara 7 itsasoetan zehar zabaltzen. Orduan galdera da, azken aldian euskarafoboak edo euskararen kontra hainbeste ekintza dauden honetan, zer izan da zuentzako euskara, nola zabaldu duzu lau haizetara euskara edo... Bueno, batez ere harrotasunez, erakutsi du nongoak garen, eta saiatu gara, ba, ez dakit, batez ere kanpoko taldetan, ibili ganean, nondik gatozen, nolakoa garen, gure historia nolakoa den, eta naturaltasunez adierazten, ez? Eta nik uste dut jendeak hori ulertu duela, ez? Eta bueno, harrotasunez ibili gara, hortatik. Bueno, bentajak edo izan ditugu, ez? Euskara erabiltzeagatik. Gogoan daukat, Tourrera joaten hasi ginenean, pinganilloak bazeuden, eta garai hartan, eta gaur egun ere bai, nahi baldin bada, ba, bueno, beste taldeen estrategia entzuteko, ba, bueno, bazeuden nolabaiteko, bueno, ba, pintxatu egiten ziren, ez? Eta ingelesez edo erdera hutsean aritzen bazinen, denak ulertzen zuten. Gu Julianekin euskeraz egiten dituen, ba, bueno, aldaketa edo gauza asko, agindu asko euskeraz. Inorrek ez zuen tutik ulertzen, bueno, ba, bentaja ere bazen, ez? Eta hori gustatu izan du zait beti. Arazoa joko diat, hori da, aipatu, altzanean, eta bueno, baina batez ere, lehen aipatu dudan guztia, ez? Ba, bueno, nik uste dut, ba, gure aletxoa jarri dugula, alde hortatik, ba, bueno, euskalduna nor garen adierazten, badaukagula gure hizkuntza eta bueno, saiatu hori mundu zabalean zabaltzen. Bai, eta horrela, bai, izan dadila urte luzetan, euskararen txantxangorria behintzat, hegan egin dezan, eta nik nere partetik, besterik ez. Ba, hori izan da, ez? Guztia nahiko luze, gure podcasten erara, luze, gustatzen zaigu berba egitea. Bueno, eskerrik asko hemen egoteatik, azken galdera bat egin nahi dizut, nor nahi duzu hemen, gonbidatu gisa ikusi, ze aurrekotan ez dugu podcastetan bota, baina bueno, ideia bezala guk ere apuntatzen joateko, Ba, ez? jo, ba, orain hola otzotzean, zaila egiten zait, baina bueno, nik bai nahi dizuetela esan, ba, bueno, jarraitzeko horrela, Lehen aipatu dugu, euskeraz, ba, nik uste dut holako, ba, bueno, kontenidoak edo nahi duzun bezala, bueno, beharrezkoak direla, eta bueno, baneukan zuen berri, baina, bueno, zuen deia gustora jaso nuen eta jarraitzeko horrela, ez? Nik uste dut gainera ez duzutela txirrindularitza ikutzen bakarrikan, ba, txirrindulari hutsekin edo, bueno, txirrindularitza oso zabala da, baina, bueno, agian hurrengo, aukera edo ideia moduan, aipatu dugu txirrindulari asko daudela, mundu zabalean talde handietan, baino staff barruan ere, bai masailalari, bai prestatzaile, asko ditugu, zuzendari bezala ere asko daukagu. Horrelakoren bat nik uste dut ideia bezala, polita izan Bide daitekeela. horretatik jorratzea. Bai, bai, buruan daukagu hori ere, bai, danetik, ideiak mordoak, eta hasi berri garen honetan izenak ugari daude alde horretatik orduan. Bueno, Aimar, eskerrik asko hemen egoteagatik eta bueno, ba, bueno, entzuleei ere norbait, podcastaren puntu honetara iritsi bada, ba, eskerrik asko, benetan eskertzen dugu ba, gure podcastak horrela jarraitzea. Eta bueno, ba, hurrengoan ikusiko gara, udatik bueltan segurazki, ez? Atsedentxo bat hartuko dugu, ala. Bai, badago asmoa kanpora joateko, badago gure oporra, merezitako oporrak hartzeko, eta ez, besterik ez, nere partetik ere eskerrik asko bai Aimarri, bai Koldori eta Goienari ere.